Arratsaldeon, gaur 2026ko otsailaren 26an, ohiko osoko bilkura ospatzeko elkartu gera. Arratsaldeko 7:00 honako gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan 2026ko urtarrilaren 29ko bilkuraren akta onartzea. Onartu egiten da. Bigarren puntuan, alkatetzaren dekretuen kontrola 2026ko urtarrilaren 26tik 2026ko otsailaren 20ra bitartekoa. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Hirugarren puntua, tokiko gobernu batzarraren erabakien kontrola 2026ko urtarrilaren 26tik 2026ko otsailaren 16ra bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Laugarren puntuan, informazioko puntu bat daukagu, finantza eta aurrekontui buruzkoa 2025ko laugarren hiruhilekoari dagokiona. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Bosgarrena, baita ere informazioko puntua, ordainketako batazbesteko epeari buruzkoa 2025ko laugarren hiruhilekoari dagokiona. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Honekin 6. puntura iristen gera, udalaren lurzoru ondarea osatzen duten 17.3 odea milioi eremuko higiezin multzoko 1 eta 3 partzelak prozedura irekiaren bidez besterentzeko lehiaketaren 2025ko azaroaren 27ko adjudikazio akordioa berraztertzeko errekurtsoa ezestearen inguruan. Arratsaldeon, Xavier, mesedez. Arratsaldeon. Udalbatzak 2025ko azaroaren 27an hartutako erabakiaren bidez Bideo Design CSL, Urbelan enpresa konstruktora SAU eta Promociones Lekua Deresea enpresek osatutako aldi baterako enpresa elkarteak aurkeztutako eskaintzari adjudikatu zion 17.3 ode amilubiko higiezin multzoko 1 eta 3 partzelak prozedura irekiaren bidez bezerentzeko lehiaketa. Abenduaren 22an, legez ezarritako epearen barruan, Amenabaretxe egintza berria SL enpresak akordio hori berraztertzeko errekursoa aurkeztu zuen. Errekurtso horretan, berraztertze errekursoak tramitatu bitartean, prozedura eteteko kautelazko neurria hartzeko ere eskatu zuen. Errekurtso hori eta etetearen eskaera ute adjudikazio dunari helarazi zitzaion. Eta ark, urtarrilaren 12an, etete horren aurkako idazkia aurkeztu zuen. Ez du beste alegaziorik aurkeztu. Urtarrilaren 19ko akordioaren bidez, udalbatzak ukatu egin zuen errekurtsoaren xede den akordioaren betearazpena behin-behinean eteteko kautelazko neurria. Azkenik, 2026ko urtarrilaren 21an, Amenabaretxe egintza berria SL idazki bat aurkeztu zuen izen honekin, berraztertzeko errekurtsoaren alegazio osagarriak. Udal arkitektuak txosten egin du errekurtsoak egiten dituen alegazio teknikoei buruz. Halaber, BSK Legal and Finance Fiscal Asociados SLP bufeteari errekurtsoaren gaineko txosten juridikoa eskatu zaio. Eta udal idazkari akzidentalak eta hirigintzako haoteak ere txosten juridikoa egin dute. Espedientia jasota dauden txosten horiek akordio honen arrazoi moduan balio dute. Egindako txostenetatik honakoa ondorizatzen da. Adjudikatutako lehiaketaren xedea salerosketako ondare negozio bat da. Eta beraz, lehenik eta behin, administrazioen ondareari buruzko araudiaren eta pleguaren mende dago. Aurkeztutako beste eskaintza baztertzea eskatzen du errekurtsoak. Pleguan xede horrekin aurreikusita ez dauden arrazoiak alegatuta. Pleguak esaten du eskaintzak gai bat garatzen ez duenean edo modu desegokian garatzen duenean, ondorioa ez dela automatikoki lehiaketatik baztertzea, baizik eta puntuazioan hori zigortzea. Dagokion azpi irizpidari 0 puntu ematea barne. Ute adjudikazio dunak aurkeztutako aurreproiektuak plegua edo araudi aplikagarria ez dituela betetzen esaten du, batez ere errekurtsoak. Udalaren txosten teknikoak ez betetze guztiak aztertu ditu, eta ondorioztatu du kasu batzuetan ez ala ez betetze hori gertatu, eta beste kasu batzuetan eskaintzaren balorazioan eta puntuazioan kontuan hartu diren gaiak direla, eta aurreproiektu baten definizio mailari dagozkiola. Gogoan izan behar da obra aurreproiektuaren xedea dela obraren lehen irudi okorra ematea eta aurrekontuaren aurrerapena egitea. Ekainaren 17ko 2012/317 errege dekretuaren 142 puntua. Azkenik, ez da egiaztatu dute adjudikazio dunaren aldeko kraturik egon denik.
eta ez dago lehia askearen edo tratu berdintasunaren izenean ura baztertzea justifikatzen duen elementurik. Alegazio osagarriak izeneko idazkiari dagokionez, ez da kontuan hartu behar, guztiz garaiz kanpokoa delako, 116 artikulua. 118.3 artikuluari dagokionez biak administrazio prozedurarkidearen 39/15 legekoak. Aurrekoa kontuan izan da, espedientean dagoen dokumentua ikusita, dokumentazioa ikusita, eta lurraldeko informazio batzordeak aldeko irizpena eman ondoren, udalbatzarrak, hau batez edo gehiengoz, honako hau erabakiko du. SSTA 17.3 ODE-2 eremuko igiesi multzoko 1 eta 3 partzelak prozedura irekiaren bidez besterentzeko lehiaketaren 2025ko azaroaren 27ko adjudikazio akordioa berraztertzeko errekurtsoa. Eskerrik asko, Xavier, puntu honen inguruko azalpen gehiago jasotzeko, Garbine Oiarbide hirigintza zinegotziari emango diotitza, azalpenak eman ditzan. Arratsaldean Garbine, nahi zunean. Eskerrik asko, Xavier, eta arratsaldean denei. Xabierrek azaldu duen bezala, udalak autobus estazio berria etxe bizitza babestuak naiz pribatuak eta aparkaleku publiko bat eraikitzeko partzela besterentzeko lehiaketa martxan jarri zuen iaz, eta udal teknikariek egindako txostenak eta adjudikazio proposamena oinarri hartuta, azaroko osoko bilkuran, Ute Zarautzaldi baterako enpresari adjudikatu genion, adjudikatu zion udalbatza honek lehiaketa. Amenabarrek, hau da lehiaketan parte hartu duen beste enpresak eta irabazi ez duen enpresak, administrazio errekurtsoa jarri zuen erabaki horren aurka, eta horrekin batera aipatu da bezala kautelazko neurriak eskatu zituen. Kautelazko neurrien inguruko erabakia urtarrileko ezoiko osoko bilkuran hartu genuen, eta ez etxi genituen kautelazko neurri horiek, eta gaur dagokigu errekurtsoa berari erantzutea. Isiltasun administratiboz ez etxita dago epean erantzun ez dugunez, baino beharrezkoa eta bidezkoa da ebazpen espresu bat ematea, eta hori da gaur dakarguna. Eta hirigintzatik datorren ebazpen proposamena da isiltasun administratibo hori berrestea, hau da, Amenabarrek jarritako errekurtso hori ez estea. Argi ikusten da teknikarien txostenetan ez daukala errekurtsoak oinarririk, eta hori da hirigintzatik proposatzen dena. Eskerrik asko Garbine, ordin bai txanda zabalduko dugu, arratsaldeon, lehen txandan, zure da hitza Inazio, nahi zunean. Arratsaldeon, eskerrik asko, Xavier. Gure ustez puntu honetan garrantzitsua da bi plano ezberdin bereiztia. Alde batetik plano juridiko edo teknikoa, eta beste alde batetik plano politikoa. Garbinek ondo esan duen bezala, plano juridiko tekniko hortan txostenak argia dira, eta argi eta garbi dago, errekurtsoa ez esteko oinarriak senduak diala. Baina plano politikoak ere pisu handia daka gaur, eta hori pixkat megainak genuke. Amilubin aurrik usteana ez da zer gauza. Garbinek ondo esan duen bezala, bertan daude etxebizitza libria taz gain, 21 etxebizitza tasatu, autobus geltoki bat, parkin publikoa, eta udalak lortuko lituzken 6,7 milioi euro inbertsioak aurrera emateko. Adibidez, gero eta horren beste puntu horretako, astiko lurzoruak erosteko inbertsioetako izango den dirua. Orduan, guk errekurtsonen aurka bozkatuko deu, juridikoki ez daolako onartzeko oinarririk, baino bai Amilubin alde jarraitze dola, gure ustez Amilubi dalako urren urtetan udal honek eukiko un proiektu handienetariko bat, beste proiektu asko, baina hau proiektu garrantzitsua da, eta horren alde gaude noski. Osake, aurre horrekin, eta besteik ez. Eskerrik asko. Eskerrik asko Inazio, Grazi, arratsaldeon, lehen txandan zure da hitza. Arratsaldeon, guk hasieratik esan deu argi eta gaur bai esango deu. Amilubiko lurzorua udalan lur publikoa zan, hau da, herritarren lurrak zian, eta lurroiek etxebizitza publikoak iteko erabili bertziala pentsatze deu. Gure jarrera ez da aldatu, zarautzen deun etxebizitza larrialdi egoera kontutan hartuta, ezin dia lur publikoak saldu etxebizitza pribatuak iteko. Eta bai, esaten jarraituko deu lur publikotan etxebizitza publikoak. Beste garai batzutan agian eztabaidagarri izan zitekeen hau, baina gaur zarautzen presioek non dauden ikusita, gazteek eta familiek dituzten zailtasunak ikusita,
eta Zarautz Gipuzkoako metro karratu garestienetako bat dela ikusita, ez dago justifikazioik lur publikoa etxebizitza libreak iteko erabiltzea. Dena dakigu, etxebizitzak eraikitzak soilik ez du arazoa konponduko, beste politika publiko batzuk aplikatzea beharrezkoa dela, baina ikuste deu, hau ez dela zuen lehentasuna. Eta horregatik berriz gogoratuko deu, orain dela urtebete aurrea tasan mozioa, Zarautzona pentsionatu izendatzeko mozioa, eta oraindik geldik da ona. Hau da, oantxe presioa mugatzeko eta herritarren bizi baldintzak hobetzeko dakaun tresna eraginkorretako bat, baina EJ-tik blokeatuta dakazu hauentzat. Uste dugu garbi geratu dela guren jarrera amilubiko proiektuan aurrian, eta etxebizitza larrialdi honetan lur publikoen privatizazioa ez dugu abestuko. Halare gaur, bozkatze duen puntua, besterentze honi jarritako alegazio batei erantzuna bakarrik danez, gu abstenitu ingo gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Garazi, Garbine lehen txandan zure da hitza. Gaur ebatziko dugun errekurtso hontan Amenabarrek funtsean Ute Zarautzi egindako adjudikazioa bertan behera utzi eta Amenabarri adjudikatzea eskatzen du. Horretarako bereien arkitektoak egindako txosten bat aurkeztu du Amenabarrek Ute Zarautz lehiaketatik kanpo uzteko balizko pleguetan eta arauen ezbetetzeak zerrendatzen dituena. Zarauzko udaleko udal arkitektoak puntuz puntu eta inongo zalantzari gabe balizko ezbetetze guzti hori erantzun die eta ez dago inondik inora Ute Zarautz lehiaketatik kanporatzeko arrazoirik. Beraz, inongo zalantzari gabe gure taldeak Amenabarrek ezarritako errekurtsoa ezestearen alde egingo du. Gure udal arkitektoak egindako txostena irakurri ondoren, ezin dugulako ulertu beste inolako erantzunik. Txosten hori irakurri ondoren, abstentziora jotzea eta perfilez jartzea Zarautzen interesen defentsan huts egitea da. Eta hori ez ezik bidezkoa denaren alde ez egitea. Azaroko osoko bilkuran adjudikazioari baiezkoa eman genionean esan nuen bezala, benetan da garrantzitsua erabaki hau. Baietz esaten diogulako Zarautzen etorkizunari. Beraz, EAJak baietz esango dio Zarautzen etorkizunari eta horretarako ezetz esango diogu Amenabarren errekurtsoari. Bai mugikortasun jasangarriari, bai etxe bizitzari, bai zarauztarrentzako inbertsioak egiten jarraitzeari eta bai Zarautzi. Eskerrik asko Garbine, bigarren txandan, Inazio, zure da hitza. Bai, guk pixkat Garazik esan dunan hildotik badakigu eta partekatze du etxebizitzak dakan garrantzia, eta gehiago, Zarautzen. Eta baita ere, larrituta gaude, zona tentsionatu izendatzeko aukera euki, eta tresna horren erabilerako aukera hori euki, eta ezitiakin. Ez dugu lertzen egia zen nola EAJtik ez dezuen hau babesten, naiz eta publikoki babestu, ez dugu lertzen blokeo hau nundik handatorren. Guk alderdi sozialistatik ez dugu etxebizitzako politika hauek babesten, baizik eta bultzatu ere iteitugu, bai udalontan, eta baita Eusko Jaurlaritzan bai. Eta beste herri askotan, eskutik goaz, baina hontan ez dugu lertzen, zona tentsionatuan izendapen horrekin, nolatan, etxeaten, lanian jartzen, berdan bezala, eta herramienta hauek erabiltzen hasten. Baina ulertzu baita ere gobernatzia horrekatzia dela. Etxebizitza babestua bai, baina ekipamentuak itiare bai, mugikortasunare bai, eta finantzak eta iturri ezberdinak lortzea ere badala. Lurzoru publikoan 100% etxebizitza babestura bideratzean, Zarautzen bado beste proiektu bat, hiritan bertan 100% bideratzeana, baina kasu honetan 100% ez da bideratzen, baina horrekin lortze duna da beste finantzak eta iturri garrantzitsu bat, 6 milioi eta 700.000 eurokoa. Eta diru hori ez da abstraktua, horrek herriko proiektu ezberdinak finantzatzeko balioko digu. Nire galdera da, eta Bildui galdetzei diot, inbertsioei bestela nondikan finantzatzeko pentsatzezue. Hau da, Zarauztarran impostuak iotzia, autobus geltokia ezitia, parkinak ezitia, nire galdera hori izango litzake. Edota, zuen beste aukera bat izango litzaken itxoitia, zerutik dirua eroitzean. Eskerrik asko. Eskerrik asko Inazio, bigarren txandan, Garazi, zure da hitza. Guk esan alde batetik autobus geltokia eta parkin publikoan kontra ez gaudela, baina bai finantzak eta beste aukera batzuk aztertu behar diala, eta aukera horietako bada batzutan etxebizitza publikoak itia eta lagapen bitartez, Inasiok aipatu duen bezala, beste finantzak eta batzuk lortzia. Halare, oain lortzean 6 milioi horiek, abian etzian beharko,
benetan inbertsioak behartzianak inbalin badizian, eta oain diru aukiko genuen. Ez da izango gure kudeaketa, gure finantza kudeaketagatik, baizik eta kudeaketa hori oain arte zuek eraman dezue. Orduan, agian gu kudeatuko bagenuen, etan diru hori behar izango, eta beste gauza batzutan inbertituko genuen. Orduan, noski ez genula itxoengo zerutik dirua eroitzia, eta iruditzen zait baita ere beste metodo finantzario batzuk existitze diala, publiko-pribatuak ere existitze diala, baina horrekin ez du nahi esan etxe bizitza pribatuak inbeharra daonik lur publikotan. Hori esan da, aipatu baita ere iritako proiektuakin ados gaudela, eta hasiera batean irita eta amilubi batea juntziala, baina kasu honetan amilubiko partela eta zitzaiten ari ganez, berriro aipatuko deula, gure ustetan behintzat, lur publikotan, etxebizitza publikoak inberdiala, eta kasu honetan, 6.200 metro karratu eraiki garritasunetik, 170 etxebizitza liberetako izangoa, eta gu horrekin ez gaude ados. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Garazi, Garbiñe, bigarren txanda izteko zure daitza. Eskerrik asko, Xabier. Bueno, zarauztarrentzat bere biziko garrantzia duen gaia dau, eta beste desbideratu nahi hainbesteko garrantzia daukan gai hau, beste guen dela urte bete onartu zen mozio baten inguruan hitz egiteko. Izango da tartea, Inaxok eta nik hitz egin dugu, eta Inaxo adierazi dizut, momentu honetan ez dala posible horri heltzea, hirigintza lankargaz gainezka daukagula eta udaran hitz egingo genuela gai horren inguruan. Baina gatozen, gaur hemen daukagun puntu hortara. Esan dut, bere biziko garrantzia daukala honek zarautzantzako, mugikortasun jasangarriaren alde ematera guazen pauso garrantzitsu badalako. Gaur egungoak baino azpiegitura duinagoekin, trenarekin eta autobusaren arteko lotura indartzea ekarriko duen azpiegitura delako, eta gainera autopistako irteratik gertu, erabat herrigunean sartu gabe kotxea guzteko aukera emango duelako, eta bertatik oinez edo herribusa edo trena hartuta herrigunera joateko aukera. Beraz, apostu garrantzitsua da mugikortasun jasangarriaren alde. Gainera, etxebizitza ikuspegitik ere, pauso garrantzitsua da, ez agian eman dugun handiena, baina beste pauso bat, 2016tik martxan daukagun etxebizitza planean. 79 etxebizitza gehiago, horietatik 21 babestuak. Eta hori gutxi ez balitz, Inaxok aipatu duen bezala, 6,5 milioi inguru zarautz hobetzen jarraitzeko. Errekurtso honen aurrean abstenitzea da, autobus geltokia arriskuan jartzea. Etxe bizitza babestu eta libreak arriskuan jartzea. Aparkaleku publikoa arriskuan jartzea. Amenabarri udal teknikari adina arrazoi ematea. Azken batean, zarautzen interesak ez defendatzea. Gainera, udal teknikariek beren txostenean argi jaso duten bezala, errekurtsoak oinarrik ez duelarik. Zarautzen interesen eta amenabarren interesen artean aukeratu behar denean, guk beti dugu argi. Gu beti zarautzen alde. Gobernutik edo oposiziotik, berdin-berdin. EAJ beti busti izan da eta beti bustiko da. Eta beti zarautzen interesen alde. Zuek ordea, tematuta jarraitzen duzue, zuen oposizio paperean eta itxu-itxuan zuen ari hautsi nahi horretan ez diozue zarautzen interesei erreparatzen. Zuen diskurtso politikoa gure herriaren aurretik jarri duzue. Penagarria, benetan. Eskerrik asko Garbiñe, eta gehituko nuke gu beti etxeontako teknikariekin eta teknikarien lana babestuz eta teknikarien lanaren alde. Beti babestu dugu hirigintza sailak egin duen lana, beti babestu dugu herri lan sailak egin duen lana, hartu ditun erabaki guztietan, eta irekita dauden prozedura guztietan. Langileek jaso dezatela gure babes osoa. Horregatik bozkatzen dugu honen alde. Langileen lana babestuz, beraien lana balioan jarri eta beraien eguneroko lanaren alde gaudelako. Eta hau esan da bozkatu egingo dugu 6. puntua.
Udalaren lurzoru ondarea osatzen duten 17 odea milioi eremuko higiezin multzoko 1 eta 3 partzelak prozedura irekiaren bidez besterentzeko lehiaketaren 2025ko azaroaren 27ko adjudikazio akordioa berraztertzeko errekurtsoa ezestearen aldeko bozkak 12. Abstentzioak 9, onartu egiten da. Zazpigarren puntua jarraian. Astiko kirol ekipamendua handitzeko sakon eta baserriko lurrak erosteko hirigintza hitzarmena. Xabier, mesedez? Goikoetxea Arrezabala nahi arrebek udalarekin negoziatu ondoren, 2025ko urrian hirigintza hitzarmen proposamena aurkeztu zuten. Hitzarmenak lehenik eta behin onartu beharreko hirigintza antolamenduari egiten dio erreferentzia. Lursail horietan kirol ekipamendua handitu ahal izateko eta baserriko eraikinaren orubearen sailkapena aldatzeko. Bestalde, hirigintza antolamendu berria onartu ondoren, udalak lursailak erosteko baldintzak ezartzen ditu. Udalbatzarrak 2025ko abenduaren 4ko bilkuran hartutako erabakiaren bidez, erabaki zuen jendaurrean jartzea. Testu osoa 2026ko urtarrilaren 5ko Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu da. Jendaurreko epea 20 lan egun baliodunekoa izan da, eta otsailaren 3an bukatu zen, eta mandako epean ez da alegaziorik aurkeztu. Udaleko kontu hartzaileak hitzarmena onartzeko nahiko akreditu badagoela adierazi du. Hirigintza eta ingurumen departamentuak txosten egin ondoren, eta lurzoruari eta hirigintzari buruzko 2006 legearen 7. xedapen gehigarrian xedatutakoaren arabera, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du. Lehenengoa, onartzea Sarozko udalaren eta Sakoneta baserriaren jabeen artean sinatu beharreko hirigintza hitzarmena. Astiko kirol ekipamendua handitzeko baserri horretako lurrak erosteko. Bigarrena, adierazi behar da hirigintza hitzarmena onartu ondoren, honako baldintza hauek bete beharko direla ura sinatzeko. Izenpetzaileak hitzarmenaren xede diren finken erregistroko titular bihurtu izana. Udalak aldi berean ordaintzea bigarren klausulan jasotako prima. Aporen aldaketa puntuala formulatzeko erabaki hartzea. Hirugarrena, alkatetzak edukiko du hitzarmena sinatzeko ahalmena udalaren ordezkari gisa. Eskerrik asko, Xabier. Garbine oiarbideri emango diotitza, honen inguruko azalpen gehiago jasotzeko. Garbine, nahi ezunia. Eskerrik asko, Xabier. Bueno, Xabierrek azaldu duen bezala, gaur onartzera guazen hitzarmena, jendaurrean jartzea onartu genuen abenduan egindako osoko bilkuran, eta jendaurreko epea amaituta, ez da inolako alegazio hori jaso beraz, ez du inork hitzarmenaren aurka egiteko arrazoirik azaldu, eta ez dago eragozpenik hitzarmena onartzeko. Nagusiki, honakoak jasotzen ditu hitzarmenak, batetik udalak lursailak eskuratzeko baldintzak ezartzen ditu, eta bestetik asteko kirol ekipamentua handitzeko plan orokorraren aldaketan martxan jartzea jasotzen du. Beraz, gaur hitzarmena onartuta, martxan jarriko genuke asti berria erekitzeko beharrezkoa den plan orokorraren aldaketa puntuala. Aldaketa puntual hori idazteko talde bat kontratatzeko prozesua martxan jarriko dugu, eta hasiera emango diogu aldaketa izapidetzeko espedienteari parte hartze programa onartzarekin batera. Eskerrik asko, Garbine, txanda zabalduko dugu. Inesio, lehen txandan zure daitza. Bai, gaur erabaki honekin ez dugu erabakitzen ze eraikikoan etorkizun batian, astin, eta hortik asoinen nahiko nuke. Gaur ez dugu pabelloi bat onartzen, ez dugu futbol zelai bat onartzen, ez dugu padel pista edo instalazio zehatzik onartzen. Gaur ite deuna da, Zarautzek bere etorkizuneko kirol eredua erabakitzeko aukera izatia onartu. Hori da gaur boskatze deuna. Hitzarmen honek aukeren batigu apuan aldaketa puntual bati bidia irikitzeko. Astiko kirol eremua handitu ahal izateko. Baina bidia irikitzia ez da edukia iztia. Kontrakoa da, etorkizuneko erabakia ondo hartzeko, marko bat sortzia da. Kirol zinegotzi gisa badakit beharrak daudela, gure klubak azten nahi dia, gero eta klub gehiago dazkau, gero eta kirolari gehiago dazkau, eta disiplina gehiago dazkau baitare. Instalazioak oso erabilita daude, eta kasu askotan mugan daude gaina. Baina hain zuzen ere, horregatikan ezin dugu erabaki itxi bat hartu, bulego batian, edo ezin dugu erabaki itxi bat hartu mai hontan. Bestelako modu batian inber da.
guk defendatze den erabakia da prozesu iriki, garden eta parte hartzaile baten ondorioz hartuako erabaki bat. Herritarrak iritzi emango buena, elkarte ezberdinak iritzi emango buena eta behaien beharrak azalduko dituenak, eta baita ere talde politiko guztiok ikuspegi zabal batekin iritzi eman eta bertan parte hartu ahal izango deun prozesu bat. Asti ez da gobernu baten jabetza, ez da alderdi baten jabetza, asti da zarauztarron jabetza, zarautzen jabetza. Gaurtik, erratikan oso argi esan nahiko nuke, hitzarmen honek ez duela ezer izten, baizik eta dana irikitzeu. Eta aukera bat ematigu alderdi politiko guztioi bertan parte hartzeko. Hori ondo iteko, erabakiak ondo hartu berdia, presei gabe, inposizioi gabe eta interes orokorra lehen etxiz. Gu konprometitze da, etorkizuneko prozesu hori benetakoa izatea, gardena eta parte hartzailea. Gaur urrats estrategiko garrantzitsu bat emate du hitzarmen hau onartzean, baina zer ingo dan nola eta noiz, hori elkarrekin erabakiko dugu. Hori da gaurko mezua, eta hori da gure konpromiso baita ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ignacio. Lehen txandan, Jon, Arratsaldeon, zure da hitza. Arratsaldeon danai. Abenduko esoiko plenuan hitzarmen hau jendaurrian jartzea bozkatu genuen, ondo aipatu dan bezala oin gutxi, eta orduan jada esan garbi esan gendun. Lurrak udalan eskutara pasatzea positiboki jotzen deu, baina ez edozein modutan da ez da herritarren artean desorekak sortzen ditun hitzarmenen bidez, eta hoietakoa da. Oain ondo aipatu dezuen bezala, alegazioik ez dena zeon hitzarmena bea onartzea guaz, baina gure iritzeiak asuntan ez da aldatu hitzarmen honei buruz. Azteko hitzarmenan parte dian lurra hauek gaur egun landalurrak dira, gune berdea eta gaina uelde arriskuna nabarmena duten eremu batean daude kokatuta. Klima aldaketan aurrian gune hauen natural mantentzea garrantzi handia izango dula oso garbi dakau, eta jada hitzarmenian bertan apoaren aldaketa bat izate proposatzen. Zate dezue irekia da hola presarik ez, baina hitzarmenarekin jada apo aldaketa bat egiten, jakin gabe beharra dagoen edo ez. Bestetik, hitzarmenak aurrez erabakitzu du baita ere lur guztiak asti handitzeko erabiliko diala, astiko kirol erabilera handitzeko erabiliko dela, baina guk gutxienez EH Bilduko daltaldiak ez dakau analizirik, ez dakau diagnostikorik, ez dakau parte hartzerik horrei buruzkoa, eta ez da ose alternatiba duen azterketaik. Oain aurrenengo aldiz jakin deu, ez dagoela itxita ze izango dan. Gauza bat aurreatu dugu gutxienez. Gauza bat izango dela aipatu du Ignacio Aldiberian, hori bai, kirol eremu bat. Astin bertan ingoian aldaketak, eta urte hontan uste deu, zuen urteko aurrekontuetan ala dairezetzen duten, futbol zelaia berra artifizialea pasakoa, eta horrek eragin handia izango du futbol taldeen erabileran, eta hori ere bai kontuten euki beharreko da, gero beste guzti honik zertarako izan behar duen jakiteko orduan. Hortaz gain, hitzarmen honek hirigintza alorrean privilegioak sortze ditula esan genuen aurrekoan, eta berriro esate dugu. Hemen aipatu da aurreko puntuan zarauztarren interesen alde eta herritarren interesen alde egiten dela, udal gobernu honetatik, baina uste herritarren batzun alde egiten dela beste batzun gehiago aldetik. Ze hemen herritar batzuk lurra hauek saltze dituztenean, behaien tarte gelitza dian zati baten aldaketa bat egiterare bai. Konprometitzen da zarauzko udala. Eta bezaitez egin, zehala da. Landalurretik irilurrizatera pasatze da, eta baserri bat segregatzeko aukera ematen du 8 etxe bizitetan beste hori jartzen du hitzarmenean. Hori jartzen du hitzarmenean, Garbine. Orduan, aukera hori zabaltze dezue beste asko, ematetzaienean ez dituztedako lurrak interesgarriak direnak zarauztarrentzako, baina igual behar horiek badituzte. Eta orduan beraz, malgutasuna herritar batzuentzako erabiltze dezue eta bestentzatez. Hemen, udal gobernunek behin baino gehiagotan erakutsi duen malgutasun selektiboa dakau mahai gainean, lehen eta bigarren mailako herritarrak eginez. Hortaz gain, eta abenduko plenuan bai azaldu genuen, hitzarmenak ez du azaltzen zer gertatzen den zapoaren aldaketa puntual hori ez bada gauzatzen, Zarauzko udaletik kanpo dauztotzen arrazoi batzuengatik. Beste erakunderen batek, aztoporen bat jartze badu, eta prozesuak atzera egiten badigu. Badakigu, 160.000 euroko prima bat ordaintzen dela, galdetu genuen zer gertatzen ez bada aurra eramaten, Zarautzek aldun guztia egin ondoren ezin baldin bada gauzatu aldaketa hori. Eta erantzuna izan zen, ez dakigu. Orduan hori ere bai, uste dugu gabezi nabarmena dela hitzarmen honetan. Orduan hau guztiagatik, guk aurreko puntuan aipatu den bezala lurran publifikazioa defendatze dugu, baina prozedura eta prezion justuen bidez, eta ez privilegiotuak sortuz.
eta hor ez dan esortzen guk ez dian ez ematen, guk eskatze ditugun baldintzak kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Jon. Garbine, lehen txandan zure da hitza. Eskerrik asko, Xabier. Bueno, abenduko bilkuran esan bezala, hitzarmen honen bidez, 25.000 metro kuadro inguru bereganatuko ditu Zarauzko udalak, egungo hastiko kirolgunearen alboan, Zarauzko herriarentzako kirol arloko azpiegitura garrantzitsua izango den zabalpena gauzatu ahal izateko, eta hori da gure asmoa. Urte luzez izan da udalak zabalpen hori eskuartean, baina azken 5 urteotan eman zaio bultzada erabakigarria kirolgune egiteko beharrezkoak diren lursailen erosketaren bidez. 2019an egin zen azterlanean oinarrituta 2020tik udalak hainbat lursail eskuratu ditu, baina lursail handiena eskuratzea ez da orain arte posible izan. Orain lanketa luze baten ondorioz akordio hori lortzea posible izan da, eta erosketa honek posible egingo du aspaldian zarauztarrok amestu dugun asti berria. Zarauztarren kirolerako zaletasunerako neurriko azpiegitura. Behin hitzarmena sinatuta, plan orokorraren aldaketa puntuala martxan jarriko dugu eta lanketa horretan bidea elkarrekin hasiko dugu. Modu parte hartzailean, kirol elkarteekin eta herritarrekin. Zarautzen etorkizuneko kirol azpiegitura garrantzitsua izango dena asti berria guztion artean egingo dugu. Eta guztion artean egingo dugu, baina abia puntua noski abia puntu bat jarri behar da, ez di alurrak erosten eta gero pentsatzen hasi zertarako. Gobernu honek eta EAJak dauka egitasmo bat, eta egitasmo hori aurkezten dio herritarrei, eta horrekin aurrea dijoa, orain ikusiko dugu herritarrek zer dioten, baina noski abia puntua ez da, erosiko ditugu lur batzuk eta ikusiko dugu zer egingo dugun. Eskerrik asko, Garbine, bigarren txandan Inesio, zure da hitza. Bai, pixkat, Bildu erantzunez lurrak erostien alde daudela azpimarratu dezue, eta hortan ados gaude. Eta gune natural bat dala ere azpimarratu dezue, eta uholdegarritasunan kezka ere azaldu dezue. Eta guk esan, ingurumen departamentutik hortan egala lanien baita ere, uholdegarritasuna aztertzen, bertako asekia eta erreken bideragarritasuna aztertzen baita ere, eta urakekin lankidetzan ere, ikusten etorkizuna behira uholdegarritasun hori, ea nola jetxi, eta bertan etorkizunean inberdian kirol ekipamentu hauek ere, ez ukitzeko arazo hori, edo hainbesteko arazo hori. Eta baita ere azpimarratu ezue ez daula inongo diagnostikoik, Zarautzeko kirolan inguruan, edo beharren inguruan. Eta gure ustez diagnostiko honen izango litzake, Zarauzko errealitatea ikustia, kiroldegira jutia, arratzalde batian, edo astira jutia baita ere. Eta ikustia horko errealitatea zein dan, nola dauden instalakuntzak, zemat kirolari dauden, bertan. Esan kanpo entrenatzea jutian famili hoiei danai, diagnostikoat inberdala, edo diagnostikoa berzein dan. Behe garbi esango izue segituan. Eta gure ustez ez da privilegio bat kirol ekipamentuak eukitzea Zarautzen. Ez da privilegio bat, da behar bat. Baina, lehen esan bezala, guretzako mezua garbila da. Eta horrelako elkartruke hauetaz gain esan nahiko genukena da, eskua luzatze deula danon artean proiektu on bat iteko. Zarauztarrok eta Zarauzko kirolak benetan merezidun proiektu on bat iteko, danon artean, benetan dauden beharrai erantzun goien, proiektu bat aurreatatzeko, bai maiontako alderdi politiko guztiekin, baita herritarrekin, eta baita ere kirol elkarte guztiekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Inesio. Jon, bigarren txandan, zure da hitza. Bai, uste eta aurrenengo bueltan niko garbi galditu dela, eta aurreko plenuan baita ere gure iritzia zendan gai honei buruz, pixka labur biltzeko esandako gauzak eta erantzuteko pixka bat aipatu da ez diala lurrak erosten eta gero pentsatu zertarako, orduan badak izue zertarako dan, zuek esate duzu zertarako dala alde batetik, eta PSek esate du gero aztertu behar dela zertarako izan behar duen, orduan zuen artean adoste baldin bezue zein dan bidia, igual egokillo izango litzake Zarauztarrentzako. Hortaz aparte, aipatze da behin da berriz, kirol instalazioak handitzeko izango dela eta apoaren aldaketa bat behar dula. Hemen berriro esate dugu, erostia dazkau da apoa ez aldatu, ze igual gune natural bat bezala mantendu behar da. Eta hau ez dugu, guk esaten Eusko Jaurlaritzako lurzorua besteko 2030 plan estrategikoan agertze da
lurrak nola erabili berdian urrengo urteetan, gaur egungo goean aurrian. Da etorkizuna jartze du, literalki irakurtze, jada antropizatutako lurrak berrerabiltzen oinarritzen dela aurrik uste da, eta naturalak natural mantentzea dela helburu. Eta helburu estrategikoen zerrendan bigarrengo puntuan, ez da 37. puntu bat, bigarrengoa da, errex irakurriko zu esan nahiko aldin bazenukete, lurzoruaren okupazioa ikuspegi global batetik kudeatzea. Lurzoru birjina edo nekazaritza lurzorua beste erabilera batzuetarako okupatzea saiesten da. Lurzoru antropizatuak berrerabiltzen dira erabilera berriak esleituz edo birnaturalizatuz. Eta efektuak konpentsatzen edo neurtzen dira lurzorua okupatzea saiestezina denean. Aurrengo gauza da ja erabilita daudenak bernaturalizatzea edo hoiek erabiltzea, ez berriak erosi eta hoiek antropizatzea gehiago. Orduan, hor dago plan hori, igual aztertu eta ikusi berko da, egita dago, ez? Gero berriro diot, ez tezu aipatzen, baina 160.000 euro hoiekin zer gertatuko dan, ezin baldin bada gauzatu, beste erakunderen batek esate dulako, hau ezingo da gauzatu, A, B edo C arrazoiengatik, jakin nahiko genuke zer gertatzen, 160.000 euro hoiekin. Eta hortaz aparte, ingurumen departamentuarekin lanketa badagoela, diagnostikoa eta bar badagoela baita ere kirol aldetik, edo ikusi besterik ez dagoela, ikusi besterik ez dagoela zenbat kirol egiten den, baina ze behar dauden txostenik esan gu gutxienez ez dakagula. Badakigu kaleateatzeguan zer ikusten den, eta zer dagon. Baina ze behar dauden ez dakigu zenba jende juntan kanpoa ere, helarazte espaldin bazaigu informazio hori ezin dugu horretaz hitz egin. Hori ere esan beharra dago. Orduan leheno esan dakoa, hitzarmen honekite duen gauza bakarra da. Zarauz, hipotekatu 1,6 milioi euro ordaintzea apoaren aldaketa batekin gainea. Gaine hipoteka horren zati bat ordaindu egingo eta seguruenik galdu, erantzunik ez dakaulako. Eta erabilera bat eman nahi zaio, jakin gabe, erabilera hori behar den edo ez. Batzuek badakizu ezertarakoan, beste batzuek ez, hori jasuen artean erabakizazue. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Jon, Garbine, bigarren txanda zure aitza. Eskerrik asko, Xabier. Onartu behar daukat, etzeidala erreza egiten EH Bilduren jarrera ulertzean. Salaketa larriak egiten dituzute, privilegioak eta horrelakoak aipatuz, baina ez duzu alegazorik aurkeztu, hitzarmen honen aurka. Hain garbi ikusten badituzue bidegabekeriak nolatan ez dituzue behar den moduan salatu. Non daude bidegabekerien aurkako alegazioak? Non daude? Zergatikan ez dago alegaziorik? Erantzuna erraza da. Hitzarmen honetan ez dagoelako inolako bidegabekeriarik. Hitzarmenaren helburuetako bat da hain zuzen ere horixe, bidegabekeriak ez egitea. Zarauztarron ongizatea ez dadila eraiki beste zarauztar batzuren minaren gainean. Alegaziorik ez, baina, sare sozialetan elkar banatu dituzute dagoeneko gaur esan dituzuten hauek eta nik, errepasotxo bat egingoatz irakurrietenik sare sozialetan pixka gaur aipatu dianak. Esaten du EH Bilduk lurrak erostea bai, baina ez edozein modutan. Eta edozein modutan egitea zer da? Jabetzarekin adostasun bat lantzea traumatikoa izan daiteken desjabetze bat ekiditeko. EH Bilduren eredua zer da? Espropiazioa? Guk nahiago dugu, elkarrizketa eta adostasuna. Eta esan bezala, zarauztarron ongizatea ez dadila eraiki zarauztar batzuren minaren gainean. Eta gero beste gai sensible bat nahazten dezute, baserrien segregazioak. Eta hain sensible den gai horrekin nahazmena sortzen saiatzen zeate. Hemen ez zaio inori privilegiorik eman. Sakoneta baserrian lur ia guztiak gure ganatuko ditugu. Beraz, sakoneta ez da gehiago baserri bat izango. Lurri gabe eta hiri lurrez inguratuta ez da baserri bat, etxe bat da, eta baserri izaera eta landa lurri izaera galtze horrek dakar etxe bizitza kopurua gehitu ahal izatea. Kontrakoa litzateke bidegabea. Baserrietako segregazioak errazteko lanean gabiltza, baina landa lurzorua arautzea ez da gai erraza. Eta gaia horrelako arduragabekeriarekin erabiltzeak ez dio inolako onik egiten. Gune naturalak eta akuiferoak babestu behar direla diozue ondoren uholdegarritasunari aipatzen duzue, egon lasai. Halaxe egingo da, hau da ingurumen arloko bete behar guztiak beteta egingo da, noski, uholdegarritasuna barne. Eta bukatzeko diozue, zarauztarrok erabaki behar dugu. Lurrak herriarenak badira, herriak erabaki behar du zertarako.
Eta noski erabakiko duela herriak plan orokorraren aldaketa puntualak berekin dakarrelako herritarren parte hartzea eta halaxe egingo da herritarrekin bai antolatutako herritarrekin eta baita norbanakoekin. Eta plan orokorren aldaketa puntual guztietan izaten da aukeretako bat ezerrez egitea. Baina herria ez da orain hasi erabakiak hartzen. Ez gara orain zerotik hasten. Enaiz hasiko arkeologia egiten Xabierrek aurreko plenoan egintzun bezala, eta ez eta aterako aspaldiko plan horik. Indarrean dagoen plan orokorrera joko dut, 2008ko plan orokorrera. Bertan jasotzen da, izuzen ere, hastiko kirol instalazioak handitzeko aukera. Inguruko lurretan, hemen jartzen du, 18. eremua, hastiko kirolgunea. Eta azkenengo puntuan, kirol instalazioak zabaldu edo hala badagokio berritzeko lurzoru berriak gehitu beharko balira, premia hori ekipamendu hau garatzeko plan berezi baten bidez justifikatu eta regulatu beharko da. Plan horrek gaur egungo kirol eremuaren inguruan urbanizazio gisa sailkatutako lurrak har ditzake. Plan berezi bat aipatzen du hemen, ulertzen dugu juridikoki egokiagoa dela plan orokorren aldaketa puntuala egitea, baina ja dagoeneko 2008ko plan orokorrak aurre ikusten zuen hori. Eta bestalde, egitasmoa ez da berria, baino bestalde, herritarren parte hartzerekin egingo den aldaketa horretan guk zer proposatzen dugun esateko zilegitasuna badugula iruditzen zait. Hain zuzen ere, 2023ko udal hauteskundetako gure programan jasota zegoelako egitasmo hau. Hauxe, gure programa eta hauxe, gure proposamena. Hastiko kirol instalakuntzen zabalpena. Azken urteetako lurren kudeaketaren ondoren, hasti kirolgunean atletismo pista, kirol desberdinetara bideratutako belar artifizialeko zelaia eta padel udalkantxak estaliak albidetuko ditugu. Eta programa honekin EAJak udal hauteskundeak irabazi zituen, nik uste horrek zilegitasun bat ematen digula, ez? Ez daukat argi zuen iritziz zerbait egin behar den edo ez. Lurrak erosi bai, horrela ez, babestu behar ditugu baina herriak erabaki dezala, EH Bilduk ez daki hastin zer egin, lurrak erosi bai baina zertarako ez dakite, bestiok egiten dugunari ezetz esateko aitzakiak bai, aitzakiak eta aitzakiak. Hemen ere zuen diskurtso politikoa gure herriaren aurretik. Berriz ere, penagarria. Bueno, bozkatu aurretik ez dut arkeologia egingo, baina bai denboran atzera egingo dut gogorazteko danoi sakonetako lurretan Bilduk babestu zuela Salvatore Mitxelenako instalazioak jartzea. Lur hauetan. Alegia, gaurko diskurso guztia bertan bera. Sakonetan Salvatore Mitxelenak aurreikusi zuen bere instalazioak jartzea, eta zuek babestu zenuten. Zergatikan ezin dira instalazio publikoak egin, eta garai hartako debatean parte hartu zenuten, eta horrelako argudiorik etzan agertu, saiazu. Zergatik ikastola bai, eta kirol ekipamentuak ez. Gezurrak eta erdiegiak argitze aldera lur hauek betelana dira. Honen geomorfologia da autopista egintzaneko trintxerako harri guztia hor dago sartuta. Hor dago sartuta. Eta ez du inongo balio naturalik. Betelana dialako eta ez dialako uholdegarriak. Hau nola ez dakizuen ez dezute esan. Baina garai batean ikastola bat egitea zegonlekuan orain ez dezute ikusten instalazio publikoak egitea. Galdetu zuen aurrekoei eta esplikatuko dizuete zeren alde zeuden orduan. Ikastolak beste bide bat hartu du. Eta danak dakizute zer bozkatu zenuten plan orokorraren aldaketa horretan. Gaur kontra bozkatzen dezute. Zuek dakizute zuen koherentzia zein dan.
Baina ez gezurrik esan, honek ez daka inongo balio naturalik, hau betelanak dira, eta 2019 urtetik egin diran azterketa guztitan, ur agentziarekin egin dira kontsultak, noski, badakigulako arduraz zerrari geran erosten, eta zuen kezka eta zalantzak betikoak dira, zuen kezka eta zalantzak betikoak. Alegia, gobernu honek aurrera egingo du proposamen honekin, naizta zuek ez bozkatu. Herriak behar duelako. Eta horrein, bozkatu egingo dugu, 7. puntua. Astiko kirol ekipamendua handitzeko sakon eta baserriko lurrak erosteko irigintza hitzarmenaren aldeko bozkak, 12. Aurkakoak, 9. Onartu egiten da. Zortzigarren puntua. EH Bildu udaltaldeak aurkeztutako proposamena zaintza ekosistemaren diagnostiko integrala abiaraztearen aldeko mozioa. Bai, Ander, arratsaldeon, nahi dezunian. Arratsaldeon, jarraian aurkeztutako mozioa irakorriko dizuet. Zaintza ekosistemaren diagnostiko integrala abiarazteko mozioa. Zaintza gure herritarren eguneroko bizitzaren funtsezko elementua da, eta gero eta erronka handiagoa bihurtzen ari da udalentzat. Biztanleriaren zahartzea, familia ereduen aldaketa, lan erritmo berriak eta bakardade egoeren gorakada direla medio, zaintza ez da jada soilik familia edo esparru pribatuan konpontzen den auzia. Politika publikoen ardatzen nagusietakoak da. Gipuzkoako hainbat udalerrik azken urteetan urrats sendoak eman dituzten norabide horretan. Pasaian, Gipuzkoako Foru Aldundiaren elkarlanean eta zaintza herri lab egitasmoaren barruan tokiko zaintza ekosistema lantzen ari dira. Zerbitzu publikoak, komunitarioak eta soziosanitarioak hobeto koordinatzeko. Gure gizarte zerbitzuen zonaldeko bileretan parte diren Orio eta Azpeitia, edo Gipuzkoako beste eskualdetan Elgoibar edo Zumarraga bezalako herriek ere antzeko prozesua garatu dituzte. Bakoitzak bere errealitatera egokituta eta horrek aukera eman die zaintza beharrak hobeto ezagutzeko eta politika eraginkorrak diseinatzeko. Tolosan berriz, zaintza ekosistemaren diagnostiko partekatua egin dute. Ikuspegi zabal batekin, adinekoak ez ezik, haurrak, nerabeak, gazteak, desgaitasuna duten eta mendekotasuna duten pertsonak eta komunitate sareak kontuan hartuta. Esperientzia horiek guztiek erakusten dute gauza bera. Zaintza politikak egoki garatzeko ezinbestekoa dela udalerriko egoeraren diagnostiko zehatza izatea. Diagnostikorik gabe, zaila da jakitea zein diren benetako beharrak, nola banatzen diren zaintza kargak, bereziki genero ikuspegitik, zer baliabide dauden, nola funtzionatzen duten eta non dauden hutsune nagusiak. Zarautzen ere erronka horiek guztiak bizi ditugu. Zahartzea gero eta nabarmenagoa da, mendekotasun egoerak ugaritzen ari dira eta zaintza lanen zama oraindik ere neurri handi batean emakumeen gain erortzen da. Udal zerbitzuek gero eta eskera handiagoa dute eta askotan ikuspegi integrala eta koordinatua falta da. Horregatik, Gipuzkoako Foru Aldundiak bultzatzen ari den zaintza eredu komunitario eta integratuaren ildotik, uste dugu ezinbestekoa dela zarautzen ere zaintza diagnostiko integral bat egitea, herriko errealitatea modu objektiboan eta partekatuan ezagutzeko. Diagnostiko honek ez luke helburu teorikoa soilik izango. Tresna praktikoa izan beharko luke, etorkizuneko erabaki politikoak, aurrekontuak eta zerbitzuen plangintza modu arduratsuan egiteko. Era berean, aukera emango luke komunitatea aktibatzeko, herritarren ahotsa jasotzeko eta zaintza duin bidezko eta komunitario baterantz urratsak emateko. Horregatik guztiagatik, mozio honen bidez, honako eskaerak egiten ditugu. Bat, Zarauzko udalerrian zaintza diagnostiko integral bat abiaraztea, genero ikuspegi eta ikuspegi komunitarioa txertatuta. 2. Prozesua egiteko baliabide tekniko egokiak jartzea, barne lan talde baten edo kanpo kontratazio espezializatu baten bidez, eta 3. Diagnostikoa amaitutakoan, horren emaitzetan oinarrituta, Zarauzko zaintza plan estrategikoa lantzeko proposamena aurkeztea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Ander, txanda zabalduko dugu, Inazio, lehen txandan zure daitza. Bai, gure taldeak mozionen alde bozkatuko. Alde bozkatuko dugu, bertan planteatzean helburua guztiz partekatza deulako. Zaintza eredu koordinatuago bat, komunitarioago bat, bidezkoago bat, eta genero ikuspegia bertan txertatzean txertatziakin bat gatozelako.
Ez soilik ados hartzen hemen diondanakin, baizik eta norabide hortan lanian egealako baitare, ados gaude. Zarautz, gaur egun 20.000 biztanletik gorako estatu mailako udalerrian artean, biztanleko gizarte zerbitzuetan kastu handinetarikoa dakan herri bada. Eta hori arro esate du. Ez dalako kasualitate bat, baizik eta erabaki politiko bat, azkeneko urtetan hartuan erabaki politiko bat. Behar gehien dutenak babesteko eta zerbitzu publiko sendoak izateko apustua indalako udal gobernu honetatik. Gure gizarte zerbitzuak dagoeneko kalitate handikoak dira. Etengabe, hobetzen egea, eta adibidez, Gipuzkoako Foru Aldundiakin elkarlanian egea baita ere etorkizunako hainbat proiektutan. Lurraldian bultzatzen ari dan zantza eredu komunitaria horrekin, lerrokatuta gaude, eta badakigu zein dian aurrien dugun erronkak. Biztalerian sartzia, mendekotasun egoeran askundia, eta zaintza lanen sama oraindik ere, Anderek ondo esan duen bezala, genero ikuspegi batetik emakumeen gain erortzealako. Beraz, mozioan funtsa partekatze dugu. Baina bai hori esan da, azpimarratu nahiko genuke zerbait. Hau ez dela, gure ustez, plenora mozio bidez ekarri beharreko gai bat. Gai estrategikoa da, oso sakona da, eta herri eredu guztiakin lotura zuzena dauka. Horregatik uste dugu, hau bezalako gaiak, lan mai batean eta dagokien batzordean landu beharko liratezkela. Modu partekatuan, teknikariekin eta talde politiko guztiekin. Prest gaude talde guztiekin akordioetara iristeko. Gizarte politiketan adostasuna bilatzean alde gaude eta uste dugu hori dela benetan zaintza zerbitzuai eman behar diuna, ez? Guztion adostasuna. Alde bozkatuko dugu, baina aldi berian esan etorkizun batian edo aurrea beira, hau dagokion esparruetan, elkarlanian eta seriotasunez lantzetun. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Inazio. Lehen txandan, Ander, zure daitza. Bai, arratsaldeon berriro, eskerrik asko, Inazio. Lehenengo buelta honetan mozioaren zergatiak eta salduko ditut, eta gero ja bigarren txandan, Inaziok esandakoari edo gero esaten denari erantzungo diot, bai? Orduan, gaur aurkezten dugun mozioak ez du helburu politiko txikirik, ez du inor seinalatzen eta ez du inor epaitzen. Gaur ekartzen duguna da, herritar guztien ongizatearekin eta zarautzeko etorkizun sozialarekin duen zerbait, bai? Zerikusia duen zerbait. Zaintza ari gara eta zaintza ez da bigarren mailako gai bat. Gure herritarren eguneroko bizitzaren erdigunea da. Zarautzen ere argi ikusten ari gara. Biztanleria sartzen ari da, mendekotasun egoerak ugaritzen ari dira, bakardade egoerak handitzen ari dira, eta zaintzak kargak oraindik ere emakumeen bizkar gainean erortzen dira. Horregatik eskatzen dugu zaintza diagnostiko integral bat egitea. Ez da kapritxoa, ez da gehiegizko eskaera, eta ez da EH Bilduren asmakizuna. Hau da Gipuzkoako Foru Aldundiak berak, EAJaren gobernuak alegia markatzen duen norabidea. Pasaian, Donostian, Orion, Azpeitian, Tolosan, Elgoibarren, Zumarragan eta Gipuzkoako beste hainbat herritan osatu dituzte zaintza ekosistemak. Eta guzti horiek ondorio bera atera dute. Lanketari gabe ez dago politika eraginkorrik. Diagnostiko batek aukera ematen du, benetako beharra ezagutzeko, zaintza kargak nola banatzen diren jakiteko, hutsuneak identifikatzeko eta politika publikoak datuetan oinarrituta diseinatzeko. Inaziok esan duen bezala, urtero gizarte zerbitzuetako zuzendari eta gerenteen talde batek argitaratzen du zerrenda bat, eta bertan azken zerrendaren arabera, aipatzen da, Zarautzeko biztanle bakoitzaren gati, 251 euroko gastua bidetzen dela gizarte zerbitzuetara. Honek, askotan gastu handiak adierazten du herriak behar handiak dituela, bai? Mendekotasuna, bakardadea, pobrezia energetikoa, etxebizitza arazoak, eta gastu hori ez da zaintza eredu berria. Gastu hori gehienetan eguneroko premiei erantzuteko inertzia bat da. Gure proposamena ez da egiten den lana kritikatzea, ez da gastu handitzea ere. Gure proposamena da dagoeneko egiten dugun ahalegina tresna hobeekin laguntzea. Diagnostiko integral batek aukera emango liguke jakiteko non dauden benetako lehentasunak, nola banatzen diren zaintza beharrak eta nola hobetu daitekeen dagoeneko martxan dagoena. Horretarako lehen pausoa diagnostiko egoki bat egitea da Gipuzkoako beste hainbat herriak egin duten bezala.
Hau egiteko aurrekontuetan partida bat eskatu genuen, kanpo enpresa bat espezializatu bat kontratatzeko, eta udaleko teknikariak badakigu gizarte zerbitzuetan beti lan kargaz gainezka daudela, eta erantzuna izan zen ez da lehentasuna. Zer da lehentasuna gure herriko adinekoak, zaintzailea bakarrik biziren pertsonak, desaitasuna duten pertsona, mendekotasuna duten pertsonak, zaintza karga bere gain hartzen dituzten emakumeak ez badira. Bai? Gure mozioak ez du inor kritikatu nahi, ez du inor seinalatu nahi, gure mozioak tresna proposatzen du. Herri honen zaintza eredua modu arduratsuan eta datuetan oinarritatako planifikatzeko tresna. Ez gara ezer hutsetik asmatzen ari. Gipuzkoako hainbat herrietako esperientziak erakutsi du planifikazio partekatuak kudeaketa hobetzen duela. Gipuzkoako aldundiaren bultzada izan dute lanketa hauek, eta Gipuzkoako 30 herritik gora dagoeneko jarri dira martxan. Pasaian esaterako 2020 urtean hasi ziren lanketa honekin, eta gaur egun oraindik ere fruitu oso oparoak ematen jarraitzen du. Beraz, lehen esan dudan bezala, ez gara ezer berria proposatzen ari, dagoeneko sortutako, frogatutako eta martxan jarritako proiektuak gurera ekartzea besterik ez dugu proposatzen. Zarautzek ezin du atzean geratu. Horregatik eskatzen dugu, zaintza diagnostiko integral bat abiaraztea, genero ikuspegia eta ikuspegi komunitario txertatzea, eta diagnostiko horren emaitzetan oinarrituta zarautzeko zaintza plan estrategikoa diseinatzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Ander, Jesus, Arana, lehen txandan, zure daitza, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eske igual Zarautz aurretik dijoa. Eta Zarautzek igual beste egoera badauka. Egia esan, mozio bat ez dirudi, formato egokina, udal gobernuari olako proposamen bat helarazteko. Batipat, gizarte gaietan, beti, bai zinegotziak eta bai departamentutik, harreman irekia izan duelako. Adinekoen mailan zaudete, Zarauzko udaleko garapenerako lankidetzaren eta hezkuntzaren aholku batzordean parte zerate, atzo izan genuen, kontseilua, eta hileroko txostenak ere jasotzen dituzue, departamentuaren egunerokotasun datu guztiekin, galdetzeko libre zeate, eta noski, batzordetan ere partekatzen ditugu, proiektu nagusien nondik norakoa. Urrutira joan gabe, lehengo astean, EH Bilduko bi ordezkarirekin elkartu nintzen. Eta besteak beste, Zarautz oinarrian proiektuak nondik norakoak ezagutu nahi zituztuela bertatik bertara, eta bisita eskatu zenuten. Eta ni berehala bai eskua esan nizuen. Seguruenik, hor bertan azaldu bazen duen gai hau, esango nizuen besteak beste aldundiarekin harremanetan gaudela, zantzigutela 2027an beste diru laguntza deialdi bat izango dela, eta aurrekontuetan esan genuena zen etzela momentua, ez etzela lehentasuna. Eta momentua etzen besteak beste, eta noski, jakeen mozioa aurkeztu dezuen, voy a hablar de mi libro, esaten dan bezala. Zarauzko udalak urteak daramatza mozioaren zioan azaltzen diren hainbat helburukin lerrokatuta. Egunerokotasunean, gizarti zerbitzuen departamentuak osatzen duen talde tekniko bikainak barneratu eta dituen helburu estrategikoak. Eta politikoki ere, udal gobernu honek bai Zarautz 2030 plan estrategikoan eta baita ere gure agintaldi planian azaltzen direnak. Erabat lerrokatuta. Eta ezin du beste erabatera izan, besteak beste, Gipuzkoako Foru Aldundian gizarte politiketan, EAJ PNV-ko diputatu bat daukagu,
Gipuzkoako Foru Aldundia EAJ, PNV eta PSE Euskadiko Ezkerrak osatzen dute, eta gobernu honetan ere eraketa berdina daukagu. Eta nola azaldu zein izan dan eta zein izaten nahi dan gure ibilbidea eta zergaitik aintzindari geran hainbat kasutan? Bueno, besteak beste, Zarautz Oinarrian programa agintaldira sartu ginean Zarautzen bazterkeria egoeran zauden pertsonen egoera dramatikoa zen. Eta ez zen aukerarik ikusten erantzun bat emateko. Eta hain justu ere, Zarautz Oinarrian proiektuaren oinarrian zerbait baldin badago da ikuspegi komunitari hori, zerbait baldin badago da erakundeen arteko elkarlana, eta zerbait baldin badago da pertsona zaintzaren erdian jartzea. Eta guzti hori, nola ez, EAJ-PNV-ren ADN-ean sartuta dagoen zerbait da. Eta noski, egiten dugun politiketan hori ere gauzatzen dugu. Gizarte politiken, gizarte zerbitzuen departamentua inoiz baino egonkorrago eta osatuagoa dago. Azkena, azaroan, lehen honetan, onartu genduen, gizarte zerbitzuetan plaza berri bat sortzea. Beraz, plan estrategikoi itxoin gabe, kontziente gera, egunerokotasunean herritarrekin herrian gaudelako eta herrian txertatuta gaudelako eta zorionez gizarte zerbitzuetako departamentuak ere herriko beharrak oso ondo ezagutzen dituelako, garbi geneukan lehenengo gauza zala, ekipoa osatu eta indartu. Esan dezuen bezala, behar horiek mahai gainean daudelako. Eta zergaitik esan genuen aurrekontuak onartu zianean etzela momentua? Besteak beste, alde batetik, Zarautz Oinarrian proiektu piloto hori nahi gendulako, egonkortu. Goizetik deritzaion programa piloto bat martxan daukagulako, goizetik programa horrek bere garaian egin genduen bakardadearen azterketa diagnostikoaren ondorioz ezagutu genuen, ikusi genuen zerbait zan, eta gaina mapa sozialean ere azaltzen da bete behar bezala, eta goizetik deitu diogun, deitu genion programa piloto horri, pasatuko da zerbitzu iraunkor bat izatea, adineko pertsona zaugarriei zuzendutako eguneko arreta zerbitzua deituko zaiona. Horregaitik etzan momentua. Eta etzan momentua besteak beste, nolabait, hainbat proiektu estrategiko hori forma ematen eta forma hori amaitzen ari ginelako. Ekarritugu, 25an, besteak beste tokiko adikzioen plana, dakizuen bezala orain tokatze zaizkigu berriro ere Maria Etxetxiko plieguak mahai gainean genitun, dauzkagu mahai gainean baita ere etxe laguntzako zerbitzuak, eta esaten danean ez da momentua, nolabait konfiantza guztiakin ulertzekoa da. Baina orain, behin proiektu guzti hauek gauzatutakoan, bada momentua. Bada momentua. Eta esan bezala, Aldundiarekin harremanetan geunden, urrengo dirulaguntzen lerroan sartzeko eta horrelako proiektu bat aurrera ateratzeko. Zergaitik? Zatik, zorionez,
Aldundiko gizarte politiketako eta zaintza departamentuarekin harreman ona daukagulako. Eta besteak beste, elkarrekin lantzen ari galako etorkizuneko Zarauzko infrastrukturak nola izan behar duten. Eta hori da daukaguna mahai gainean momentu hontan. Gizarte politiketan aintzindari gea. Gizarte politiketan zarauztarrok bikaintasun mailan gaude estatuan, bai PSeko bozera mailak eta baita ere EH Bilduko Anderrek esan duen bezala. Oiek, datu zehatzak dira. Datu zehatzak dira. Litekena da beste batzuek, eta hori dagokio Aldundiari, behar gehiago izatea. Eta oso ondo iruditzen zaigu, esatea, Zarautzek ere hor egon behar dula, hor egon behar duelako. Noski, guk ere mozio honi baiezkoa emango diogu. Eskerrik asko, Jesus, bigarren txandan, Inazio, zure da hitza. Eskerrik asko, motz-motxian. Lehenik eta bain, lehen adierazia eta Jesusek argitu du, baina baita ere berriro argitzen eko nuke, lehentasuna ez da aurrekontuetan diagnosi hori jartzia, baina lehentasuna bai da, zuk leheno aipatutako pertsona zaurgarri horiek bestia, eta hori beti udalan lehentasuna izangoa. Eta berriro azpimarratu nahiko nuke beste ideia nagusi bat dela, helburua partekatze deula, lanien egiala eta lanian jarrituko deula. Baina konpromiso ez da hitzetan bakarrik gatzen, praktikan badao eta zeharkakoa da, transversala da hori. Talde sozialistan guk adibidez, kirol departamentua eta berentasun departamentua ere ematitugu. Kirol arloan adibidez, Zarauzko kirol egokituan Euskal Hiriburua izan da 2025an eta izangoa aurten bai. Eta hori ez da titulo simboliko bat, hori da pertsona guztiak eta bereziki desgaitasuna dakain horiek, kirola baldintza egokitan iteko aukera izateko konpromisua da. Eta hori ere zaintza da, hori ere komunitatea eraikitzea da. Berdintasun arloan gizarte zerbitzokin elkarlanian egia baita ere, eta genero ikuspegia politika guztietan txertatzen saiatzea. Badao borondate politikoa, badao inbertsioa eta badao etengabeko lana. Eskatze duna da, lehen esan bezala bidea modu antolatuan eta partekatuan itia. Diagnostikoa abiatzen baldin bada, aurretik adostuta eta planifikatuta izatia. Ez desaunin lan, mozioz mozio, indezaun lan, egoera edo modu egonkor batian eta elkarlanian. Zaintza zaiganean ez gai bandera partidistan inguruan. Adinekoa zaigea, familia zaigea, aur eta gaztei buruz ere aigea, mendekotasun egoera dituzten pertsonei buruz aigea, eta berdintasunaz ere aigea. Eta horretan, danok nik ustean berdeula mailan, ez bata bestiai mokoka. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Inazio. Ander, bigarren txandan, zure da hitza. Eskerrik asko bai Inazioi eta bai Jesusei zandako gatik. Eta, lehenik eta behin, aipatu nahi dut, guk zaintzan inguruko eztabaida da serio eta sakon bat nahi degula Zarautzentzat, eta horretarako erabili dugun bidea, bide legitimo bat izan dela mozio bidez orkestea bai. Eta ematen du ez dela zuentzat aproposa izan bidea, baina askotan ez dakagu beste biderik, gure planteamentuak beti atzera botatzen direlako edo ez direlako aintzat hartzen bai. Orduan, guk lankidetzan aritu nahi dugu, beste hainbat gaietan bezala, honetan ere, planteamentuak partekatu nahi ditugu, elkarrekin aztertu, adostu, eta horretarako prestutasuna dugu bai. Orduan, lehen esan duan bezala zaintza ez da bigarren mailako kontu bat, herri hontako bizitza sostengatzen duen oinarrizko ardatza da, gai honek eta esan dezut ere bai ikuspegi estrategiko bat berdu, baliabideak eta adostasuna berdu, eta danan partetik baldin bada, hobe. Bai, orduan, Jesus, zuk aipatu duzu, nik esandakoa ez dela, ez dela momentua edo ez dela lehentasuna. Gaur eman dezun
informazio hori guk ere ez gendun. Orduan, elkarlana informazio hori baldin bada, posten gera, mozionek hortako balio izan baldin badu, gu posten gera, azkenean herritarrentzat onuragarria izango delako bai. Eta baita ere aipatu duzu, adinekoen mailan eta beste hainbat tokitan gure presentzia degula, baino horrelako diagnostiko bat ez da toki bakarrean planteatzeko zerbait. Bai? Azkenean gizarte zerbitzutan, behin baino gehiotan esaten dan bezala, ditugu txanpinoi desberdinak, bai? Zerbitzu berriak eraikitzen ditugu, aipatu dituzun guzti horiek, eta horregatik esaten dugu agian diagnostiko bat eginda zer dagoen eta zer behar den jakinda, onuragarriagoa izango da. Eta beste gabe, eskertu eta hemendikan zerbait polita ateratzen den. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Ander. Jesus, bukatzeko bigarren txanda, zure da hitza. Bai, eta kontutan hartuta, udal gobernu honentzat eta EAJ-PNU-entzat zaintza gizarte zerbitzuetako departamentutik haratago dijoan zerbait dela, gu herritarra zaintzen hasten gea herritarren arreta zerbitzutik. Aurrez aurre edo telefonoz arreta egiten diogunean, tramiteak arin eta ondo bideratzeko helburua dugunean, kultura eta isialdi eskaintza zabal eta anitz bat bultzatzen dugunean, gaztei zuzendutako ekimen eta proiektuak garatzen ditugunean, etxebizitza politika bat sustatzen dugunean, herri segurtasunean, eta kasu honetan aipatu nahi nuke gure udaltzainen egunerokotasunean, zenbatetan herritarrei egoera zailetan laguntzea tokatzen zaien, eta hori azpimarratu nahiko genuke, eta zenbat aldiz baita ere beraien psikologia erabili behar izaten dute egoera horiei aurre egiteko, herriko azpiegiturak txukun eta garbi izatea, aurparkeak, iturri eta komun publikoen sare bat izatea, mugikortasunean irisgarritasuna bultzatzea, garraio publikoa, igogailuak, edo oztopo arkitektoneak kentzen egunerokotasunean jarraitzea, berdeguneak eta ingurumena zaitzea, emakumen etxea ematen diren zerbitzuak, udali urutegia, gaztelekua, ludoteka, musika eskola, kiroldegia, guzti hori ere zaintza da. Eta guk zaintza ulertzen dugu nola herritar orori bideratuta dagoena. Edo nor, edozein momentutan behar dezake erakunde honen laguntza. Eta behar horretara ez iristeko, azaldu ditudan zerbitzu eta proiektu guzti horiek oinarri dira. Zergaitik, besteak beste, herritarren ongizatea bultzatzen dutelako. Ta ongizatea da, nolabait zaintza beharrak atzeratu edo desagertzen dituena. Eta hori esan da, noski, guretzat harridura izan da, EH Bilduk, Gipuzkoako Foru Aldundiko zaintza herrilab proiektuari zarautza txikitzea eskatzea. Guretzat harridura izan da. Eta zergaitik izan da harridura? Ikusita EH Bilduk batzar nagusietan daukan jarrera eta zenbat aldiz EH Bilduk politikoki behin eta berriro iraindu, difamatu eta zapaldu nahi izan dituen Gipuzkoako Foru Aldundiaren gizarte politiken balioa errekonozitu gabe, orain zarautzen
horrelako proposamen bat egitea. Eta nik eskatuko nioke EH Bilduri koherentzi politiko bat izatea. Eta gai guzti hauek Gipuzkoar guztientzat ere zarauztarrentzat bezala oinarrizkoak direnean, batzar nagusietan ere alde bozkatzea. Hemen azaldu dezuen borondate berdina han azaltzea. Zergaitik bestela, sinizgaitza gertatzen da. Eta hori, zuen direktibei, azaldu jozue. Ea bengoz, baita ere, Gipuzkoa mailan eta Euskadi mailan, EH Bilduk, esan dezagun, zarautzen gaur azaldu duen borondatea eta EAJ-PNU-ren gizarte politiken errekonozimentua, egiten duen. Eta hori izan da, EH Bildu ongietorriak EAJ-ren zaintza eredura. Eskerrik asko, Jesus, bozkatu egingo dugu 8. puntua. EH Bildu udaltaldeak aurkeztutako proposamena zaintza ekosistemaren diagnostiko integrala begiaraztearen aldeko mozioaren aldeko bozkak. 21 aho batez onartzen da. 20 onartu egiten da. 20 bozka. Inesio, nahi dezu... Honekin 9. puntura iristen gera, eskari galderen txanda. Bai, Inesio, zure daitza. Bai, lehen Garbiñek esan du, ez zuela nahi desbideratzia debate hori eta orduan, oain hortan zentratuz galdera bat inaiko nioke EAJ-ai, ea zergatik ez du nahi zarautz zona tentsionatu bilakatzia. Oain dela urte bete mozio bat onartu genuen, udalbatza honetan, PSek bultzatuta, EH Bilduk ere aldeko bozka emantzun, eta EAJ abstenitu intzan oso keresolman hau. Aurreago, zarautzek zona tentsionatu izendatzeko indiziak eman zitun, baldintza betete zitun, eta nire galdera izango litzake zergatik EAJak hau blokeatu nahi duen. Badakigu udala lanian daola etxebitzak eraikitzen nahi da, eta hortan lan on bat iten nahi gea. Baina guk ez dugu lertzen nolatan olako erramintak eukita gure aurrian ez dezu nahi hori aprobetxatzia. Xabier gaina, oker esolman hau, udaran, irrati elkarrizketa batian ere esan zenun, zona tentsionatuan alde zen dela, eta 2025ko udazkenian erabaki bat hartu berko litzatekela. 2026ko otsaila da, EAJ galdetu zaio honen inguruan zer, eta zuen erantzuna izan da, hau ez dela lehentasuna. Orduan, nire galdera da, zergatik ez dan zuentzako lehentasuna, lako politikak itia. Etxe bizitza horrelako arazo bat dan momentuan, zergatikan ez dan lehentasuna EAJ-antzat, hau aplikatzia. Tanik adibide garbia jarrikoet. Imaginatu ni, etxe bizitza batian, nahola, alkilerrian, 1.000 euro ordaintzeitut, eta alkilerra guztian, beste bat datorrela. Bi kontratu horien artean, zarautz zona tentsionatu izango aldin bazan, bai edo bai, 1.021,30 euro ordaindu berko zitun urrengo erabiltzaileak. Hau da, IRAF erreferentzia hartuta edo IPC erreferentzia hartuta. Zarautz zona tentsionatu esan izango, 1.021 berrian, etxe jabiak nahi lukena jarriko luke. 1.500, eta ikusita zarautzeko merkatuan nola daun, segur naski alkilatu ingo litzake. Eta hori tristia da, penagarria da, eta aukera dakau hori esku hartzeko. Eta zarautz zona tentsionatu izendatzeko gaur. Eta teknikarien mai gainean da espedientia. Eta espediente hori ez da aurrera ematen, EAJak ez duelako nahi. Eta orduan, nire galdera, zergatikan ez da nahi zarautz zona tentsionatu izendatzea. Eskerrik asko. Harritzen hau, gai hau horrela ekartzea,
Garbinek oraintxe erantzungo dizu, hain zuzen ere aurreko puntuan esan dezulako mozio bitartez horrelako proposamenak aurrera ateratzea ez dela egokia. Alegia, guantxe bertan esan dezuna, ez da usten aurreko puntuan esan dezunarekin. Inazio, aktuaren jarraipeneko batzorde badaukagu astero, zu gai hau honek hartzea iruditzen zait bihar TikToka prestatuta daukazula eta zure TikTokarekin aurrera egiteko gidoia behar dezula eta nolabait aurkezpena. Udaletxe honetan berda TikTok gutxiako eta tikitaka gehiago. Beraz, mesedez, Inazio, serio hain ez. Egun Garbinari emango diotitza erantzuteko. Bueno, Inazio, eskerrak ondera matean, Usted, ez dezula egia dena esan. Eta gainea, nik aurreko txanda batian aipatu dut. Nik zuri ze erantzun eman dizuten, astero egiten dugun bilera horietan. Momentu hontan, hirigintza departamentuak ez daukala gai honi usteko ez da lehentasuna, ez dauka gaitasunik, ez dauka gaitasunik daukan lankarga guziei aurre egiteko. Eta lehentasuna jarri behar dira, bai. Eta esango dizkizutzen dian lehentasunak, bai. Eta esan dizut, udan hitzein gogenula. Eta esan dizut hori gure bileretan, esan eta aurreko txanda batian, eta eskatu nizun udara arte itxoitia gai honi heltzeko. Eta borondatia bagen eukala heltzeko, esan nizun baita ere. Orduan, zergatikan blokeatzen duen EAJak, dauzkagun baliabidea dauzkagulako, eta behar degulako denbora bat. Aipatu duzu, lehengo urteko mozioa, 2 mozio onartu zian. Zuek aurkeztu zenuten hori, EH Bildu eta Alderdi Sozialistan aldeko bozkekin, eta gure abstentzioekin onartu zana. Baina guk ere aurkeztu genuen beste mozio bat, eta mozio hortan hainbat gauza jasotzen zian, besteak beste hiritako garapena. Eta momentu hartan, primizian, Gloriak aipatu zigun, hiritako hitzarmena, lehentasuna zela Eusko Jaurlaritzarentzat eta 2025an hitzarmena sinatuko zela. Gaina hitz hori erabilizun, Primizian esango dizuet, zuzendariak esan ditela, 2025an onartuko dela hitzarmena. Bueno, 2026ko otsaila bukatzen nahi da, eta ez dugu hitzarmeni sinatu oraindik. Egia da azaroan adostu degula hitzarmena, baino Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailak behar ditu hilabete batzuk antza denez horien izapidetu eta sinatu ahal izateko. Espero dugu 2026an sinatzea. Guretzako oso garrantzitsua da hirita. Hor eraikiko dian 230 alokairuko etxebizitzek ez dute Zarauzko arazoa konponduko, etxebizitzaren arazoa, baino 230 pertsonei gutxienez, arazoa konponduko die. Eta orduan guretzako oso garrantzitsua da hori. Ulertzen dugu, Eusko Jaurlaritzak ere ditula ditun baliabideak, eta aldun heinean, betetzen nahi dela bere hitza. Baina, atzeratzen nahi da. Hau, pazientzi izaten egia horrekin. Eta nik ikusten dutena da, EAJak Alderdi Sozialistarekin daukan pazientzia, Alderdi Sozialistak EAJakin ez daukala antza denez. Eta aipatu duzu ez dela gure lehentasuna, eta bai ala esan izun, ez da gure lehentasuna. Beste lehentasun batzuk ditugu, esan dituten bezala, hirigintza sailak dauzkan baliabide dauzka, eta hori agintaldi hontan errefortzua egin degula aparejadore bat gehiago eta arkitekto bat gehiago ditugu departamentuan, baina hala ere, lan asko daukagu. Eta gure lehentasuna da, adibidez, Amillubi garatzea. 2024ko uztailean onartu zen hirita Amillubiko plan orokorran aldaketa. Eta Amillubiko zatia udalan esku gelditu da garatzea, eta gaur da eguna, bihar lizentzia eskaera bat jaso eta garatzeko moduan dagoena Amillubi. Eta hirita oraindikan hitzarmena sinatzeko dago. Orduan, guk hor jarri ditugu indarrak Amillubin. Ze gehiago, Zarautzen bizi parte hartze prozesua. Zarautzen bizi parte hartze prozesuan hainbat gai aterazian, eta hor
atera zian gaitako batzui erantzuna ematen egi adibidez, ostatu erabileran plan aldaketa. Eta hori lantzen ibili da, hirigintza eta ingurumeneko arduraduna, eta zirriborroa nahiko aurreratuta dago, eta esan izun bezala lenguan, laizter espero dugu zuekin partekatzea zirriborro hori. Lokalak etxebizitza bihurtzeko ordenantza ere esan dizute lantzen ibili gehala, eta hori ere zirriborroa oso aurreratuta dago, eta laizter partekatuko dugu zuekin elkarrekin lantzeko. Ondoren udaletxebizitza ordenantzari ere heldu nahi diegu. Gune tentsionatuen gaia, etzan atera zarautzen bizi prozesuan, etzun inork mai gainean jarri. Eta zu egun batian egon zinean inexo, eta EH Bilduko zinegotziak ere egon zian, inork etzun mai gainean jarri gune tentsionatuen gaia. Eta nik behin eta berriz galdetu nun, inork ezer gehiago dauka esateko proposatzeko, errepikatu nun behin eta berriz, eta ez du inork mai gainean jarri, ez dakit zuentzako lehentasuna ez delako, edo herritarrekin horren inguruan eztabaidatu nahi etzen utelako, ez dakit zergatikan izan zen, baina etzan lehentasuna izan, prozesu hortan. Lanpetuta ibiligia baita irigintzan, etxe bizitza babestuen lehen erabilerako lizentziak ematen urte bukera aldea. Lankarga oso handia izan da baita ere. Eta noski, zarauztarrek egiten dizkiguten lizentzia eskaerek ere lankarga oso handia ematen digute. Eta irutzen zaigu, azkartasunez erantzun berdiegula. Zoritxarrez, dauzkagun baliabideekin, nahiko lan izaten dugu, eta nahi baino gehiago zai egon behar izaten dute. Baina hori ere gure lehentasuna da. Eta adibidez, iazko pleno hori berriro gogoratuta ere, gogoratzen naiz, onartu genula, hastiko aizigunean plan berezian aldaketa, padelpistak egina izateko horrek ere suposatuzun bere lankarga. Orduan, hirigintzan daukaguna da lehentasunaren gainetik. Ja, nik teknikari lehentasuna jartzen dietenean, esaten diate, baino lehentasuna zerren aurretik, dena dauka lehentasuna. Eta eskatu nizun, mesedez, udara arte itxoiteko. Eta hori eskatuko izut, pazientzia izateko, guk izaten dugun pazientzia bera, zuk ere izateko. Eta elkarrekin jarraituko dugula zarauztarren alde lanian, eta Xabiarrek esan duen bezala, TikTok kutxillo eta tikitaka gehiago. Eta bihar lan gehiago dator, Garbine. Ze bihar Jaurlaritzak jendera arteko du, jakinaraziko du, Salberdingo 91 babes ofizialeko etxebizitza alokairuan esleitzeko prozedura abian jartzen dela. Eta noski, Europar Funtsak medio bere alaberko duzute hor etxebizitza hoien lehen erabilerako baimena jasotzea. Lehentasuna hori da. 91 etxebizitza alokairuan bideratzea zarauztarrei. Eta horiek martxan jartzea lehen bai lehen. Lehengoan esan onda berriro esaten dut. Eta ondoren izango da etxebizitza tasatu guztien lehen erabilerako baimena matea. Zeren, udal honek 1000 etxebizitza babestu bideratzeko plangintza bat gauzatu du. Eta hori ez da inon gertatu. 23.500 biztanle egera, eta sailburua etortzen danean Zarautza, konfiantzan daukagun harreman horretan elkarri esaten diogunak, baneraldetikan eskerronetko hitzak besterik ez dira. Zarautzen, udalak lurrak eman, noiz, aspaldi, gune tentsionatuena ez da inoren buruan etzegonian. 2018 urtean sinatu nun ordungo sailburuarekin lanpardu guztia. Proiektua garatzen ari dira, aurrera dijoa. Ez dut ezer esaten. Lanpardo gauzatuko dalako, Salberdin gauzatu dan bezala, eta Irita gauzatuko dan bezala, ez dezalantzarik. Eta serio esaten dizut, Ignacio, gai hau horrela ekartzea honea,
ez zait, gobernu baten barruan egokia iruditzen. Zuk nahi dezu zure iritzia plazaratu, oso ondo iruditzen zait, baina hemen akordio asko daude aspalditik zuetorri horretikan, irita nola garatu adostu genuen Alderdi Sozialistarekin, zer izan bertzan etxe bizitzagunea, zer izan bertzan ezegunea, hor akordio eta pakto asko daude, gure harreman normal, sano, gure goraberekin noski paktu guztietan gertatzen dan bezala. Baina zintzotasunez, benetan esaten dizut, zarautzen lortu deguna inon ez da lortu, eta eredu izan beharko genuke. Etxebizitza tensionatuak izendatzeko erabakia, zalantzan egongo da hemendikan hilabete gutxitara ikusten danean, lehenak izan ziren izendapena lortzen edo erabaki hori hartzen zuten herri batzutan, ikusten danean ez dagola eskaintzarik. Eta herritarrek bildurrez, merkatutik erretiratu dituztela berein etxe bizitzak alokairurako. Eta hori gertatzen ari da. Eta guk horren jarraipen egin nahi dugu. Nahiago degulako etxe bizitzak aukeran egotea, eta nahiz da gutxi izan, guk ere etxebidek eta Jaurlaritza sustatuko plangintza laguntza guztiak babesten ditugu eta eskatzen dugu mesedez indar gehiago jarri, zezaruzko kasuistika oso berezia da. Eta serio diotzut, hemen denbora asko daramagu elkarlanean Jaurlaritzarekin eta nire ustez ondo ari gera egiten zarautzen. Etxebizitza pentsionatu gune izendatzea herri batek eskatzen du ondoren egikaritze plan bat, presazko plan bat, lurrak Jaurlaritzaren esku jartzeko. Da mekanismo bat, eta lehentasuna da, etxe bizitza publikak egiteko partzelak, lurzoruak, garatu eta Jaurlaritzaren esku ustea. Lehen Jesusek esan du bezala, aurretikoa, zarautzen. Guk etxe bizitza plana 2016 urtean egin genuen. Gero ondoren, bigarren edizio bat etorri da. Baina gu, hortan ari gera, Jaurlaritzarekin eredugarri usten dut, eta emaitzak hor daude. Sekulakoa diralako. Orduan, ez dut aserretu nahi, eta ez dut inongo mespertsurik esan nahi. Broma gisa hartu esan detena TikTokari buruz. Baina nik esan nahi detena da, gaia oso serioa dela, eta segun eta nola kontatzen dan gero, kontu zibiltzeko gaia dela, gaia serioa da. Besterik ez. Beste galderarik, Baitziar? Gabon, danoi. Bueno, nik gai berdina neukan pentsatuta, o guk gendukan pentsatuta, ateatzea ustet zilegi dala, hemen elkarrei ontzate pelota botatzen, guk oposiziotikan iruditzen zait oso zilegi dala, oin dala justu urte bete dalako, 2008ko otsaileko plenuan izan zen, etxe bizitzaren arazori aurre egiteko hainbat neurri hartzeko mozio hori, tartian gune tensionatu izendatzea aipatzezuna, onartu zan, PS eta Etxe Bilduren aldeko boteoekin eta zuen abstentzioarekin, baina aurre atea zan, eta orduan, iruditzen zait oso zilegi dela, justu gauza horretan pausorik eman ez danean urte betera hemen ateatzea. Bi kontu, bi begiradatik aipatu nahiko nuke hau, lehenengoa mozioaren begiradatik, gaur ez dakize pasatzean, hemen bateu mozioak gauza txarra diala, mozioak ez dira gauza txarrak, da mai gainean gaia jartzeko modu bat, eta ez dut uste gaizki hartu berdanik, ez guk aurkezte dunean, edo beste norbait aurkezte dunean ere. Izan ere baita ere, aste bete lehenuo aurkezte ditugu mozio hau baita ere, eta denbora ere badago, tarte horretan hitz egiteko, eta ez da hitzein, baina ez dakit zergatik mozio bat aurkeztua, gauza desegoki bezala aipatu dan jamen baino gehiotan. Guk uste dugu lan tresna badala, eta hemen onartzen dan edozein mozio, hau edo beste edozein mozio, herritarren borondateari erantzuten dion gauza badala, ze hemen gaudenak herritarren ordezkariak, beraz, gehiengo bat esateatzen dan mozioak,
adierazten du herritarren borondate bat, eta iruditzen zaigu bete inberdan gauza badala. Badakigu gauzak egun batetik beste aztiala egiten, eta baina lehentasun bezala hartu berdan gauza badala hemen mozio bat aurrera ateratzen bada. Badakigu baita ere idazkariak hemen mozioaren derrigortasuna bete barreko dokumentu batzuk etziala esan zuela ezuk, Xabier, beste aurreko idazkaria zion orduan, eta txoster hori badaukagu hori izateguna, baina gure iritziz ez daukagu beste modu bete arazteko, baina bai benetan pentsatze deula, badaukazuela behar etiko bat, hemen onartzean mozio bat aurrea eramateko, eta da gure iritziz gobernantza eredu baten adierazgarri garbi bat hemen behin da berriz esan dezue gaur elkarlana egite deula eta ez dezuela ulertzen zaintzari buruz ekarri deun mozio forman ekartzeko, baina realitatea da elkarlana ez da hola, eta orduan da modu bat gaiak honea ekartzekoa. Eta behin baita ere komentatu nahiko nuke, zarautzen bizi prozesua aipatu duzu, eta esan duzu guk han ez gendula esan gune tensionatu izendatzeko proposamenik, eta ez gendula esan, ezer gure iritziz pixkat errespetuagatik, eta gobernuan gauza bat zuzendu nizun, ni izan ditzan, bakarra, eta hola, herri prozesuetan jute ganian ez dau parte hartzen normalian, egotea isilik talde handian gaudenean, talde txikitan parte hartze dugu, talde handian behin bakarregan hartu den nik parte, irutezitzaitelako izaten izinara etzala gila, baina orokorrian jokatze duen modua da, haneon ikusteko guk ere, segure udal ordezkaria gea, zer esaten duten herritarrek eta hori kontuan hartzeko, baina ez zaigu irutzen danikan leku bat, herritar pila bat daun lekuan, gobernuan zaudeten alderdien eta besten arteko diskusioak esatzeko gubadazkau beste bide batzuk, hau bezala mozio bat aurkeztia bezala gure iritziak emateko, eta irutzeigu hori dala gure lekua gauza horiek egiteko. Orduan, zarautzen bizi prozesuan ez esatiak, irutze zait ez dakala sentido handikan hori aitzaki bezala jartzia. Mozio bat aurkeztu gendun, behin da berriz aipatu dugu gai hori eta badakizue horren aldekoa gehala. Eta hori aipatu ondoren, mozioaren zergatik bozkatu genduen baiezkoa mozioai berriro gogorarazi nahiko nuke, hemen aipatu dia gauza asko, zarautzen dako haun arazo larrienetakoa etxe bizitza dela danokaduz gaudela uste, esango nuke enetakoa esate, baina agian larriena bera da. Etxe bizitzak eraikitzen nahi dira, hori ez da bukatuko, hori ala da, pila bat eraikidia zarautzen, baina etxe bizitza eraikitzearekin bakarrik gure iritziz behintzat konponduko eztan arazoa dala ere garbi dakagu, eta etxe bizitza plan badaukazuela askotan esan dezue, gaur ere bai, askotan entzun dugu hemen eraiki diren etxe horien zerrenda hori, baina guk pentsatzen dugu plana, zuedakazuen plan hori, gu dakigula bintza duen goz, eraikitzean oinarritzen dela, eta ez dela nahikoa beste neurri batzuk beharrezkoak diala. Agian beste zerbait jartzau zuen planian guk ez dakiguna, ez? Gure tensionatu izendatzeko lehendabizi diagnostiko bat egin behar da, eta gero egin behar da 3 urteko plan bat eta Jaurlaritzan aurkeztu horiek, diagnostikoa egin da dago, gure mozio baten ondoren izan zen hori, ez dakit ondorioz, baina ondoren izan zen hori, diagnostiko askatzen duen mozio baten ondoren, eta lan parte handi bat egin da dakau. Udalak esatet, orokorrian dakau esatet, barren ez hartuta, ala sentitzetelako udalak egin da dakaia diagnostiko bat, eta orain 3 urteko etxe bizitza plan bat egin behar dela ustet, hartuko ituna eraikitzeaz gain beste neurri batzuk. Eta zarautz gune tensionatu izendatzeak albidetuko du, Inatxok esan du bezala alokairu enpresioei tope bat jartzea, aldaketak daudenian kontratoetan eta muga jarreko zaizkio, etxe bizitza hutsak mobilizatzeko neurriak hartzea albidetuko, eta albidetuko baita ere etxe bizitza turistikoak albidetuko ez, debekatuko du, ja deportzit gune tensionatu dian lekutan, ja legeak zatedulako debekatuta egon gidala. Momentu hontan, moratoria batetan gaude, eta ez dia ematen, baina 2 urteko moratoria da, gehien mantendu daiteken, eta ja hilabete batzu pasadia, orduan, hemendikan hilabete batzuta, arazorrekin konpondu aurkitu gaitezke berriro, eta gune tensionatu izendatuta balin badago zarautz, hori adibidez, zuzenian egin da geldituko litzateke, beraz, esan, garbi dakagula etxe bizitzea eraiki behar dela, erakitzeaz gain, beste neurri batzuk aplikatzea berrezkoa dela, eta
horretarako, plan horretan beste neurri horiek, neurri gehiago hartu behar diala gure iritziz, gune tensionatu izendatzea ezinbestekoa ikuste deula, eta oso lehentasunezkoa izan beharko lukela pentsatze deula guk, eta horregatik aurkeztu gendula mozio hori. Dudik ez dut jartzen hirigintza departamentuan lan pila bat iteala, lan ez gainezka daudela, eta lehentasunen gainean jartzeiala, baina guretzako hau, izan beharko luke lehenengo lehentasuna momentu honetan, eta beste lan guztiak aldala, baina 3 urteko plan hori eta jaurlaritzari gune tensionatu izendatzeko eskaera irutzeigu lehentasunezko bat izan beharko lukela, eta horregatik esate dugu. Beraz, gure galdera eskari honeta momentu honetan, hori eskatze dugu, lehentasun bezala hartzeko, hau, eta lehenbailen neurriak hartzeko 3 urteko plangintza hori itia dela guztet bintzat egin berko litzatekena gero eskatu ala izateko, eta hori martxan jartzeko eskatze dugu, eta galdera bestela, mozio zein asmo dakazuen pleno honek, oain dela urte beteia, onartu zuen mozio hori dagokionez. Eskerrik asko. Inaxo aurreatu zaizu eta orduan ja pixkat erantzun datela zein dan gure ikuspegia. Zuen lehentasuna da, bai, nik azaldu dizuet, gure lehentasuna ez dela hori guk ze lehentasun dauzkagu, bai gainean jarriet. Zarautzen bizi prozesuan zuek ekarpenik egin etzen utela, uste tokertza udela, taldeka lan ingenun, eta nik uste TH Bilduko kideek ere parte hartu zutela taldetan egin zian proposamenak, eta proposamena egiteko aukera zion talde txikitan, hainbat gaietan. Eta, etzan egin, ez dakit zergatik, baina etzan egin. Nik nire lehentasunen artean daukat zarautzen bizi prozesuan ateratako proposamenei erantzuna ematia eta hor gabiltza. Lanian nahi geha guk jarraitzen dugu lanian eta iruditzen zait Zarauzko udalian etxe bizitza gaien egindan lana ez dela konparagarria beste udalerri askokin. Gune tentsionatuen izendapen hori zuen lehentasuna bai ez da guria eta lehen aipatu dizuten bezala ez dugu esaten horta izteianik, baina horrek suposatzen duen lanak beste gauza batzui denborak entzia ez dugu egok ikusten, iruditzen zaigulako, lehen aipatu eten zerrenda hori, etxe bizitzei lehen erabilerako baimena ematia oso garrantzitsua da, orain Xabierrek aipatu duen bezala, etorriko diala izter, 91 alokairuko etxe bizitzak, eta horren obra maierakin lan aguko dugu. Plan orokorraren aldaketa esleipena espero dugula izter esleitzia, dakizuten bezala gabonetan atera zan, eta EPEen kontuen gatikan eta utzi gelditu zan, eta oraintxe iragarkia argitaratuta dago, eta badakigu badaudela hainbat enpresa interesa daukatenak. Hori ere, etorkizun baterako ezinbestekoa da plan orokorran berrikuspena martxan jartzea. Eta beste hainbat. Eusko Jaurlaritzakin harremanetan gaude, bizigune programa berritzeko hitzarmena, eta gure nahia izango litzake, bere garaian Eusko Jaurlaritzai eskatu genion, Zarauzko errealitatera egokitutako alokairu muga horiek, bereekin lantzia. Etxe bizitzan gaia heltzeko bide asko daude. Eta esan bezala dauzkagun baliabideekin aldegun egingo dugu. Eta noiz eta nola mozio honekin zehazki ustet azaldu betela aldegunean. Udara arte, espero ebintzat, pixkat pazientzia eukitzia, eta udaran lanak aurreatzen ditugun einean, gaia heltzeko aukera izango da. Iruditzen zaitena da, gaia heltzen balin badiogu saiotasun ez egin behar degula, diagnostiko bat behar dan bezalakoa egin, eta plangintza bat behar dan bezalakoa. Korrika eta presaka ezingo ditugula gauzak. Eskerrik asko, Garbine. Beste eskaera galderarik? Bai, Nazio? Nik orduan galdetuko nizokea berse esan berdion Zarauztarra guk. Hau da, hilabetero ia iritsi ezin dian Zarauztarra hoiei
gehiago ordaintzegoen zaraustarroiei alokairuan, edo alokairu bat permititu ezin duen zaraustarroiei, zesan behar dio, udara arte itxoiteko, pazientzia eukitzeko, zaraustarra eskatu ere pazientzia eukitzeko horrelako gai batian. Basta oso erresa, hori esatia. Ni nahiko nukena da benetan esku hartu, eta erantzunak ematia zaraustarrai. Eta lo de menos TikTok y más tikitaka, zin izan da golfeko pasarelan inguruko bideoan erantzuna EAJ-an partetik. Pasarela, konpontzia. Oda igual EAJ-an iteko era, txaberrutzitzeiten favorez, igual EAJ-an lan iteko era ez da bestiok ikusgarritasuna lortze duela, baizik eta behiek igual entzute falta dakaela. Eta hori da igual arazua. Igual zuek entzute falta dakazuela. Mai honetan, eta organo honetan, gehiengoak mozio baten alde indu, eta zuek entzute falta hori dakazue. Ez da zuen lehentasuna, nahiz da zaraustarentzat izugarrizko arazua izan. Orduan, zezan behar guk zaraustarrai, etxe bizitzan inguruan. Pazientzia eukitzeko. Begira nesio. Nola ez diazun kasu ikanin, eman dizudan gomendioari, zaraustarrai izango diet, bihar zarautz lurrera hurbiltzeko. Eta etxe biden izena emateko. Zeren martxoan zehar, epea zabalduko da, Salberdinen, 91 etxe bizitza alokairuan, alokairu sozialean esleitzeko, baremo bitartez. Hori esango nieke zaraustarrei. Hori esango nieke zaraustarrei. Galdetu Renteian, galdetu Azpeitian ze gertatu dan alokairuko eskaintzarekin. Galdetu. Mesedez, Inazio. Galdetu. Etxe bizitzaren gaia nahi badezu mai gainean jartzen dut. Erantzunkizunak nahi badituzu mai gainean jarriko ditut. 2018an sinatu nun orduko etxe bizitza sailburuarekin Lanpardo garatzeko hitzarmena. 2026 urtean gaude. Dula 2 urte terdi eskeni genion etxe bizitza sailari iritako lurrak 2 urte terdi pasa dira eta hitzarmena oraindikan onartzeko dago. Pentsatzen dut, Zarauzko udalean bezala, Jaurlaritzan etxe bizitza sailak lehentasun asko dauzkala. Eta lankarga izugarria daukala Zarauzko udalak, baina asko handiagoa. Eta nik ez diote zer erreprotxatzen Jaurlaritzari. Bakarrikan eskatzen dut, eta hori da gaur Eusko Alderdi Jeltzalearen eskaria, mesedez, helarazi Jaurlaritzari presazkoa dala irita garatzia. Helarazi ezu mesedez, zai gaudelako. Eta zure lankideak dula urtebete esan zigulako esklusiban 2025 urtean sinatuko zala hitzarmen hori. Eta ez da sinatu. Beraz, presazkoa da Lanpardo bultzatzea eta irita bultzatzea. Zarauztarrek alokairuko eskaintza publiko gehiago izan dezaten. Eta hori, danon esku dago, baina erabakia zuek hartzen dezute, noiz eta nun. Nik Iban San Martini galdera bat egin nahi diot, guentxe bertan. Eta da, Inaziok bere sare sozialetan ditxosozko bideo bat argitaratu zunean, sareak konpondu behar zirala, zu nun zinan eta norekin zinan ostirala arratzalde horretan, Iban.
Aldundiko teknikari batekin, izena ez dut esango, baino eskatu nion lehentasun bezala golfeko pasarelako sarea konpontzeko lehenbailen. Eta momentu horretan erakutsi nion Inaxioren TikToka. Momentu horretan. Eskerrik asko. Beraz, zure TikTokari Aldundiak ez dio kasuikin. Iban San Martinek bilera horretan eskatutakoari egin dio kasu. Gu Aldundiarekin eseri eta zinto eskatzen dizkigu gauzak. Zuk beste bide bat hartu dezu. Eta bihar beste TikTok bat ikusiko dugu. Nahi dezuna egintzazu, Inaxio, nahi dezuna egintzazu. Baina jakin beza zarauztarrak golfeko sareak ez ditula Inaxio konpondu. Konpondu ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak Iban San Martin herrilan obra eta zerbitzuen zinegotziak lehenago eskatuta. Bai jauna. Bai jauna. Beste galdera eskerarik? Inaxio? Nire galdera da, nik hartu nian merkatuko departamento, ingurumeneko departamento eta merkatuko lankarga baitare eta responsabilidadia 2024ko azaroan helarazi nion Xabier Arrutiri idatzi bat eskatuz golfeko pasarela konpontzeko. Bere erantzuna, berekin nintzen otsailean aurrez aurre eta esan nion, Xabier, hau konpondu behar da, bere erantzuna, eta Ibanekin nion nintzen, eta eskatu nion baita ere, Foru Aldundiekin kontaktuan jartzeko, aurreko urteko otsailean, edo lehenago esango nuke, eta bere erantzuna, teknikoki idatzia bili zaizkie, eta teknikoki baita ere hemen alboko gelan bildutean ginean, teknikari horrei eta beste batzui esan zitzaien arazori, eta erantzuna, beraz guk eskaerak modu guztitara inditugu, eta kasualidadez, bideoak publikatu danean sare sozialetan, orduan nintzegu kaso. Urrengoan igual, Ibanei bialdiz esango jot, kaso ito ben urrengoan. Bide desegokiak erabiltzen diranean ez dago erantzunik. Bide egokiak bideratu behar dira, kasu honetan Ibanek egindun bezala. Beraz, gure eskaera alderdi sozialistari, mesedez, helarazi Jaurlaritzaren etxebizitza sailari presaskoa dela hiritako hitzarmena onartzea eta Lanpardako proiektuari azkartasuna ematea. Zarauztar asko dagolako alokairuzko etxebizitza publikoaren zai. Beste prezio batzuk dira, askoz ere egokiagoak dira, eta aurtengo udan 60 zuzkidura bizitoki jarritu ditugu herritarren eskuragarri, elkarlanean, udalak lurzorua jarri du, Jaurlaritzak erekina egin du, eta 60 bizikidetza unitate ari dira ja 5 urtetarako alokairu oso kompetitibotan merkatu librearekin zerrikusia ez zuten alokairuak ordaintzen. Hori da bidea, Inaxio, mesedez, lagundu, hirita, Lanpardo, aurrera, bada garaia. Eta nola, ja, elkarri hasi gian eskaerak egiten, eta gaurkoa oso, ez dakit, mamitsua, berezia da, EH Bildu ez da jongo hemendikan nire eskaera gabe. Zeren duela urte betekota zari gera hitz egiten, urte bete sekretatu zen, guri EH Bildu Urrolakostako mankomunikadean duela 2 urte eta 2 hilabete esan zigun garbigunea zabaltzera zijoala. Bereiek esan ziguten 2 urte eta 2 hilabete. Gure eskaera da mesedez, Zarauzko EH Bildu egizue aldan guztia garbigunearen irekierarako. Zeren lotxagarria da Zarauzko arrandegiek aurten pairatu duten haudan. Joan berri izan dute Getarira beraien hondakinak eramatera. Eta hori lotxagarria da. 2 urte eta 2 hilabete erantzunik gabe, mesedez, EH Bildu, egizue aldan guztia Zarauzko garbigune edikitzeko, arren, otoi, mesedez. Eskerrik asko. Jon? Bai, nik otoi ez detingo, azteko, enizelako sinizduna, baina,
Bai uste azalpen hauek eman zaizkizuela eman bertzaizkizuen lekuan, da enez hasiko zu bezala lekuz nazten gauzak ohikotasunez izen erabiltzen azken aldi hontan, baina bai esan jaurlaritzak urtebete ia eondala ingurumen behimen bakarra ematen 3 hilabeteko gauza bat zanian, eta bi pasadan erainundik esango nuke Zarauzko Udalan gain dago, irekiera baimena emateko paper guztiak. Orduan, ja, Zarauzko Udalaren gain dago, eta lehentasunak garbinak markatzen ditu. Ez dakizu zenbat poste nahi zen. Zere bitartean, bota dizkiezu erruak teknikariei, esaten dut, bitartean, EH Bildu mankomunidadean bota dizkiote erruak teknikariei, proiektistei, gainontzeko guztiei, eta poste naiz, guain gure esku egotea garbigunearen irikiera. Presa berdinarekin eskatzen dutena, mesedez, lizitazioa ateratzea, bigarren fasearen obra zuzendaritza, eta hori gauzatzea. Zeia berandu goaz, 2 urte eta 2 hilabeteko atzerapenarekin goaz, gai honetan. Garbine? Lehen aipatu duten bezala, gure lehentasunetako bada, egiten zizkigun lizentzia eskaerak, bezain lastar erantzutea, eta ziur nao, hortan jarriko dutela gure teknikariek bere asmo guzia. Baina esan dizut baita ere, lankarga handiakin gabiltzala. Saiatuko gea alik eta lastarren lizentzia ematen, baina hau da gure egunerokoa hirigintza departamentuan, eta horregatik esaten dizuet, gure lehentasunetako badala, egiten zizkigun lizentzia eskaerei erantzuna ematia. Tan hau dauzkagu etxeko lanak, beraz, beste eskaera galderarik ezpada, arratsaldeko 9:04 minutu gutxi diranean, bukatutzat ematen dugu gaurko udalbatza. Eskerrik asko danoi, gabona pasa.